Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Azaroak 25 da eta testu inguruan jarri nahi zaituztegu. 2025eko urtarrilak. 2025eko urtarrilak 1. 4 atxilotu indarkeria matxista delituengatik Gabon Zaharrean Iruñean. Zentzu guztietan behintzat urte berriak ez dakarrelako aldaketarik. Urtarrilak 3, kaleak oraindik Gabonetako argiekin apainduta daude. Errege magoak ez dira iritsi, urte zaharreko ajeak ere hortxe dirau. Barakaldoko erdigunean dagoen Arrandi kalean, 3:30 aldera abisu bat igorri zioten bizilagunek ertzaintzari. Etxebizitza batean 84 urteko emakume bat hilda egon zitekela esanez, oihuak eta eztabaidak entzun ziren eta. Poliziek bertaratu zirenean baieztatu zuten gorpuak indarkeria zantzuak zituela. Haren semea atxilotu zuten gizonak aurrekariak zituen indarkeria matxistagatik. Euterpek gordeta ditu 11, zulo beltz ostarak, goazen berri gaztera. Urtarrilak 11, 9 urte eta 11 hilabeteko kartzela zigorra ezarri diote Nafarroako tatuajegile bati. Adinez nagusi ziren bi neskari eta bi adingaberi sexu abusuak egiteagatik. Biktimek tratamendu psikologikoa jaso behar izan dute. Urtarrilak 14, 4 urteko kartzela zigorra jarri diote Gasteizen adingabe bati sexu erasoa egin zion gizon bati. Urtarrilak 14 baita ere, Mario López entrenatzailearen aurkako epaiketa hasi da, adingabe bati sexu erasoa egitea egotzita. Fiskalak 14 urteko espetxe zigorra eskatu du Lópezentzat, akusazio partikularrak berriz 18koa. Urtarrilak 20, San Sebastian eguna, 20 urteko gizon bat atxilotu dute Donostian neska adingabe bati sexu erasoa egitea egotzita. Festak oraindik ez dira guztiontzat. Cambio de dirección y el cuento. Otsailak 5, Peña Atletik Santurtzi taldeak entrenatzaile bat salatu du, hainbat adingaberi sexu erasoa egin dielakoan. Biktimak 15-17 urteko neskatoak dira. Otsailak 6, ertzaintzak gizon bat atxilotu du Irunen amari labanaz eraso egitea leporatuta. Emakumea ospitaletaratu egin dute eta ordu batzuk geroago hilda erietxean zauriengatik. Otsailak 8, gizon bat atxilotu dute Portugaleten bikotekideari eraso egiteagatik. Atxilotua 30 urtekoa, goizean eraman dute epailearengana. Emakumea ospitale batean artatu behar izan dute aurpegian zituen zauriak sendatzeko. Otsailak 12, EHUko ikasleek Gasteizko Letren fakultateko irakasle bat salatu dute, ikasleak jazarri eta ukitzeagatik. Ikasleek filologia hispanikoko irakaslearen bulegoan gertatutako izaera sexualeko erasoak azaltzen dituzte salaketetan. Noiztik diozu hain azkor guztia posible dela, noiztik duzu eztarrian itsasoaren sabela, iraganeko ez aldiz, gero azari bazara, lekuz kanpo daude. Otsailak 14, 9 urteko zigorra gizon bati konorte erdi galduta zuen emakume bati sexu abusuak egitearren. 2019ko ekainean gertatu zen erasoa Bilboko etxebizitza batean. Otsailak 19, 46 urteko gizon bat atxilotu dute Donostian, emakume bati sexu eraso egitea leporatuta, hiriko etxe batean. Otsailak 23, atxilotutako gizon honen beste biktima bat aurkitu dute. Otsailak 19 baita ere, 12 urte eta erdiko zigorra berretsi diote gizon bati, bikotekidearen bilobari sexu erasoa egiteagatik. Sententziaren arabera, gizonak sexu erasoa egin zion 8 urteko neskato bati Gasteizen. Otsailak 22, poliziak 33 urteko gizon bat atxilotu du Iruñean, bikotekide ohiari sexu erasoa egitea leporatuta furgoneta baten barruan. Maitu da ehiza, luzeegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre. Martxoa, emakumearen egunaren hilabetea. Hilabete gogorra hala ere. Martxoak 1, bi gizon gazte atxilotu dituzte neska adingabe bati sexu erasoa egiteagatik Gasteizen. Martxoak 7, foruzaingoa 3 mutiko ikertzen ari da Tuteran, neskatu bati ukituak egiteagatik. Martxoak 8, bi gizonezko atxilotu dituzte Iruñean, 14 urteko neska bati sexu erasoa egiteagatik. Martxoak 29, gizon bat atxilotu dute Gasteizen emakume bati sexu erasoa egitea egotzita. 74 urteko gizona emakumearekin harremanetan jarri zen bere etxebizitzan garbiketa lanak egiteko lana eskaintzeko. Etxea ikustera joan zirenean emakumea ondoezik eta burua nahasirik sentitzen hasi zen, eta orduan egin zion eraso gizonak, biktimak behin eta berriz ezetz esan bazion ere. Apirilak 14 gizonezko bat atxilotu dute Baionan bortxaketa batekin zerikusia duelakoan. Apirila hasieraz izan zen erasoa Xingar feriaren ospakizunetan. Apirilak 25 gizon bat atxilotu dute Gasteizen bikotekide ohia erasotzeagatik. Apirilak 25 gizon bat atxilotu dute Aron Errioxan bikotekidea hiltzea egotzita. Hilketa gertatu eta 2 astera Gasteizko udalak jakinarazi du biktima gasteiztarra dela. Maiatzak 15, 19 urteko mutil nafar bat atxilotu dute Valentzian, taldean sexu eraso bat egitea egotzita. Maiatzak 25, gizon bat atxilotu dute Getxon emakume bati sexu erasoa egitea egotzita. Eta hilabetea amaitzeko, maiatzak 30 gizon batek 13 urteko alaba hil du Bilbon eta bere buruaz beste egin du. Ekainak 6 gizon bat atxilotu dute Beasainen emakume bati sexu erasoa egitea leporatuta. Ekainak 15, 18 urteko gizonezko bat atxilotu dute Muxikan, hainbat adin txikikori sexu erasoak egiteagatik festagunean. Ekainak 15 baita ere Malagan gizon batek ekainaren 8an hil zuen 50 urteko emakumea gasteiztarra da. Uztailak 1 gizon bat espetxeratu dute Donostian emakume bat jo eta bortxatzeagatik. Uztailak 5 gizon bat atxilotu dute Bilbon emakume bat itotzen eta labankatzen saiatzeagatik. Uztailak 12 intentsitate handiko sexu eraso bat salatu dute Iruñeko etxebizitza partikular batean. Uztailak 29, Guardia Zibilak 78 urteko emakume bat hilda aurkitu du Zizur Nagusian eta senarra atxilotu du. Abuztuak 17, 14 atxilotu aste nagusiko lehen gauean, horietako bi genero indarkeriagatik eta bat ukituengatik. Egiaztatuak dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Hegan irtetzea. Irailak 7 bi gizon atxilotu dituzte Bilbon pabiloi abandonatu batean emakume bati sexu erasoa egitea egotzita. Irailak 13 gizon bat atxilotu dute Tutoren bikotekide ohia jotzeagatik. Irailak 26 gizon batek bikotekide ohia 3 egunez atxiki du Gasteizko etxebizitza batean eta eraso egin dio. Urriaren 16, 53 urteko emakume bat hil dute Zarautzen. Ertzaintzak 47 urteko gizonezko bat atxilotu du. Zarauzko udalak berretsi du hilketa matxista izan dela. Eta horrela iritsi gara azaroara. Gaur azaroak 25 da, emakumearen aurkako indarkeriaren kontrako eguna. Aipatutakoak adibide gutxi batzuk baino ez dira, egunero gertatzen direlako erasoak. Horregatik gaur kaleak hartuko ditugu, zuen hipokresia da bortizkeria lelopean, konplize zareten guztiak salatuko zaituztegu. 6:30 Baionan, geltokitik, 7:00 Bilbon, bihotz sakratutik, 7:00 Donostian, bulebarretik, 7:00 Gasteizen, San Anton plazatik eta 7:00 Iruñean, Gaztelu plazatik. Eta zuen hiri eta herrietan, Euskal Herriko txoko guztietan kalera aterako gara. Entzuleok, azaroak 25 ditu gaur eta asteartea da ongi etorri guztioi bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Goiuri Ezeiza Arandi, egunon. Egunon, egunon, Iñigo. Eta zuekin entzuleok, June Romatet Ibarguren, egunon. Egunon. Goizak 10:15, gu hemen, 3 hurrengo bi orduetan, zuekin bat egiteko asmotan azaroaren 25 gaurkoa, eta zuek hemen Naiz Irratian, bigarren kafean. Entzuleok, 10:17 hementxe zuzenean Naiz Irratian, egun berezia, nolabait deitzearren gaurko azaroaren 25 hau, eta modu berezian saioa abiatzea ere erabaki dugu gaurkoan, bigarren kafean. Aurkeztu dugu lantaldea eta maite duten tartean murgildu beharko dugu. June Romatet Ibarguren, zein da zure maite duta? Bale, ditut bi maite dut, bat sinplea da, maite dut oraintxe bertan oraindik daukadan, ez dakit, hotzikara edo dardara gorputzean posa guztia irakurrita gero. Eta gero ja pixka bat, ja bere kontuetara gehiago begira, maite ez duta da, eta da, gorroto dut zinean jendeak hitz egitea, gorroto dut jendeak molestatzea, ba gehiago gorroto dut, hori egiten dutenean nirekin doazenek. Ui. Pasa den larunbatean gaua ikustera joan nintzen kuadrillakoekin, eta egia da afariarekin sartu ginela zinera, eta ni zinera iritsi ginen momentuan hasi nintzen txartelak ateratzen. Eta, nola afariarekin? Bueno, ba, hamburguesak edo janari tailandesa edo Ez que igual arazoa, lehenengo arazoa hori da. Bueno, baina gu iritsi ginen eta sarrerak hartzera joan nintzen momentuan esan nion pertsonari, esan zidan, non nahi ez dute eseri? Esan nion, jarri atzean eta jendearengandik separatuta, ez dut jendea molestatu nahi. Oso. Pentsatzen janarian. Baina, pasa nuen lotxa izan zen, osea, zerbait ezin zena deskribatu. Momentu batetikan aurrera ja, nere bi albotara begiratzen nuen eta hiruak begiratzen ginen, esaten mesedez hauek isiltzea ja, ze lotxa, mundu guztia entzuten ari da. Bukatu zen pelikula eta fila batzuk berago, ba, ez dakit, aurrerago, bazeuden, pare bat pertsona, bueno, bat kuadrillakoa eta bere bikotekidea begiratu zigutenak, eta begiratu nien esaten, sentitzen dut pila bat. Eta gero beraiekin hitz egiten, esaten zuten, jo, entzuten zen pila bat, nola hitz egiten zuten, gainera ziren, bueno, txorradak esategatik txorradak, eta ba, nola mitologia ulertzen ez duten edo, momenturen batean deseroso sentitzen ziren, pantailan ikusten zutenagatik, ba, txorradak esan beharra, eta gorroto dut hori. Jende horrelakoa da, geldi dadila etxean dio Gorkak hemendik, jo, Indiokerrek sarrera oso ederra eta nazkagarria aldi berean, espero dut horrelako beste sarrera bat entzun behar ez izatea, gora emakumeak aske. Tira, ba hemen gure txatean, hainbat mezu, zenbat kamara, me encanta, dio Gorkak. Eneko, ez genekien hain altua zinenik. Ba, bai, hemen Oso altua. Nahiko jende altua gara. Goiuri eta June. Gara? Gara, ni ez. Ni ere ez. Ni nago, izugarrizko plataforma jarrita eta hala ere txikia naiz. Beti, eztabaida izaten da, zue bietatik zeinek lortzen duen gehiago. Ez dago eztabaidarik. Ez dago eztabaidarik. Goiuri altagoa da, Altagoa da. zentimetro bat. Zentimetro bat, hori da. Bai, bakarra. Ez da holako aldea, baino aldea da, zentimetro bat. Bai, oso nabarmena gaina. Bai, zentimetro bat, Zentimetro hori oso nabarmena. Izan daiteke, erabakiorra. Hori da. Bizitzan. Iritsi zaitezke. Batez ere Portaventurara sartzeko. Adibidez. Buah. Gero, Bosta, baina bosta axola digu, Gero- Niri berdin zait. Zer esan zizun zure izebak Iñigo behin? Ai, ke maja nere izeba. Ba nuen nik bikote bat, entzuleok kontatu egingo dut. Ba nuen nik bikotekide bat, ba, ni baino dexente txikiagoa zena. Dexente txikia. Bat 58 edo 57, ez dakit neurtzen zuen. Nik bat 90 neurtzen dut, eta, bueno, ba, hor bazegoen altura bat. Eta nere izebak esan zidan, ei, ba, kontatu didate, bikotekide hola, txikia duzula. Ba, zure osaba eta biok bezala, nio lasai, gero behin etzanda dena berdindu egiten da esan zidan izebak. Esan, bueno, izeba, bai, kontrolatuta banengoen ni ere, baina aizu, ondo dago. Informazioa nolabait jarriko dut, memoriaren txokoren batean, eta hortxe utziko dut, eta ondo da, ondo da. Ba, Goiuri, zein da zure maite duta? Bueno, ba, nik ere azaroaren 25eko ildo horretan jarraituko dut, eta ikusi dut Zamorako udalak egin duela kanpaina bat asko gustatu zaidana. Jarri dituzte kaleetan papertxo batzuk horrela iragarkien modura, eta jartzen zuen, ba, zuk min egin didazu orain nik egingo dizut min, horrelako zerbait, eta QR bat, eta webgune bat, zela, uste dute, elvideodemiex puntu com edo horrelako zerbait, eta orduan zuk irakurtzen zenuen hori, eta ikusten zenuen, ba, bazirudien behintzat bazela, ba, bikotekide ohiaren bideoporno bat, edo horrela filtratu nahi zuela norbaitek, bengantza modura, ez? Mendeku modura. Eta kontua da, zu sartzen zinela webgune horretan, eta Zamorako udaleko webgunera eramaten zintuela eta esplikatzen zizula, ba, horrelako bideoak elkarbanatzea ere matxismoa dela, eta iristen bazaizu argazki edo bideo edo mota horretarako edukiren bat ez berbidaltzeko zure ingurukoei, ez? Zikloa zurekin amaitu dadila. Eta iruditu zait Zoragarria eta iruditu zait baita ere nahiko, ez dakit, alarma guztiak pizteko modukoa, ba, 1500 pertsona egon direla QR hori eskaneatzen. Ze ikusi dute eta esan beharrean, ez diot jaramon egingo honi, ze hau delitu bat da, sartu egingo naiz, ze nik bideo hau ikusi egin nahi dut. Egia da baita ere udalak kontatu duela jende askok deitu duela, udaltzaingora edo zerbitzu publikoetara esanez, aizue hiritik, papertxo hauek agertu dira eta hau ez, Ez da ez da onargarria, ez da ondo, ez da bai. onargarria, mesedez udalak kendu ditzala edo garbiketa zerbitzua joan dadila edo dena dalakoa eta kendu ditzala paper hauek. Egon dira hori egin duten bizilagunak. bai. Eta hori Bueno. pozteko Bai. modukoa da. Iruditzen zait kanpaina oso ona, oso esanguratsua. Egia da zaila egiten dela horrelakoetan, ez dakit ez, horrelako egunetan zer gehiago esan behar dugu. Nik hori etortzen zait burura ez. Oraindik jendeak ukatzen du, indarkeria matxista existitzen dela. Oraindik gaur arratsaldeko mobilizazioetan, uste edo behar baino jende gutxiago joango da, oraindik jendeak ukatuko du matxismoa ez dela, bueno, esango du ez dela hain larria, eta nik sentitzen dut askotan, ez dakidala ja zer gehiago esan behar dugun, zuek konturatzeko egoeraren larritasunaz, ez? Guk irakurri ditugu orain urte hasi zirenetik, ez dakit, egon diren salaketa edo atxiloketa batzuk eta hilketa matxistak baita ere, baino batzuk bakarrik, adibide batzuk bakarrik ziren. Hori kontatzea ez da nahikoa gaur arratsaldean sua emateko, gure hiri eta herri guztiei. Zergatik joango naiz nik gaur arratsaldean manifestaziora eta ez ditut ikusiko nere adineko mutilak. Zergatik? Berdin zaielako. Ez delako beraien kontua. Zergatik egin behar du Zamorako udalak horrelako kanpaina bat? Berez, ez da ez litzake beharrezkoa izango, ze noski gaizki dagoela pertsona baten bideo bat, argitaratzeak pertsona horren baimenik gabe, baina noski, noiz onartu dugu hau posible dela eta noiz onartu dugu horrelako, argazki edo iragarki bat ikusi eta sartu egingo naiz. Ba horixe. Ba, zaila egiten zaidala gaur egun kanpaina gehiago egitea, ze niretzako dena esanda dago eta esanda dagoena nahikoa da, baina nola badakidan ez dela nahikoa, ba horrelako kanpainak onak iruditzen zaizkit eta horixe ekarri nahi nizuen zuengana. Ba, nere maite dut eza, ez dut gehiago ikertzerik izan, baina egingo dut, atzo iluntzean Iruñera joan nintzen, eta bueno, ba, Tolosatik Iruñarako bide ezberdina daude, nik, normalean Berastegitik barrena egiten dena egiten dut. Ibarrako herria zeharkatu, eta handik ba, Berrobi, Elduain, Berastegi, eta ja, ba, 15etik barrena bat Iruñara heltzen da. Bueno, bidea ez da garrantzitsuena, baina bai kokatu nahi nuen, ba, han errepide estua dagoelako, behin Ibarra pasata, bi norantzetako errepide bat dago, bi erreil estu xamarra, justu xamarrak, autobusak bi urruneren batean itxaron behar izaten du, kotxe bat pasa edo alderantziz, ba ez dago, tarte gehiegirik eta noski, ba ez dago oinezkoentzako biderik. Eta bat-batean susto hartu nuen, oso oso gainean nengoela, gizaki bat oinez, Eiba. zegoelako. Gaua zen, egun hauek gainera nahiko ilun eta euritsuak izan dira, eta justu hortxe, ba, pixkat zabaldu nintzen eta begiratu eta konturatu nintzen, ba, pertsona bat oinez, esan, jo, ez dabil, ba, oso ondo pertsona hori hor, eta bat batean kontrako norantzan beste pertsona bat oinez. Ahí ba. Halako peto, ba, reflektante moduko batzu jantzita, baina egia esan, ba, gauaren giro horretan ia-ia funtziorik egiten ez zutena. Eta beste bat, berriro, nire norantza berean, honek linternatxo bat, eskuan. Eta horrela 6-7 pertsona ikusi nituen Ibarratik Berrobirako tartean. Bizpairu kilometroko tarte izango dau. Eta denek amankomunean zuten azal kolorea. Denak pertsona arrazializatuak ziren, subsahariarrak ziren, eta laneratzen doazen, zijoazen edo lanetik bueltan zetozen. Eta ikaragarrizko, sentsazio txarra geratu zitzaidan, benetan arriskuan zeudelako pertsona horiek. Gaueko giro horretan, argi baldintza horietan, Euri ari duen egun batean, baina ia edozein egunetan gauez errepide hori oinez ibiltzeko modukoa ez da. Eta pentsatu nuen zer diren gauzak, ez dudala inoiz hor topatu baldintza arrazial horiek ez dituen pertsonarik, eta ziurrenik, nahiz eta lan legeak asumitzen duen lanerako bidean istripu bat baldin baduzu, hori lan istripu badela, edo ez dute kontraturik izango, edo euren arduradunari, lan egiten duten, ze lanera zijoazen eta lanetik bueltan zetozen, enpresa horietan, pertsona zuri, pertsona euskaldun, pertsona bertako, komatxo artean esango dut, sentitzen ditugun horiek, ez lituzketela utziko horrela joan eta etortzen lanera. EtaJesukriston amorruarekin joan nintzen, Iruñera bidean, burutik hori kendu ezinik. Ez dakit non egiten duten lan, ez dakit zergatik, asumitu behar dituzten arrisku horiek, errepidean, baina jakin nahi dut eta kontatuko dizuet entzuleok, dakidan momentuan, baina bien bitartean, ez dut maite, ziurrenik honaino heltzeko arrisku mordoa asumitu dituen pertsona batek lanera joateko gure herrian, gure Euskal Herria honetan horrelako arriskuak, hartu behar izatea berriro. Goizeko 10:29 entzuleok, bagoaz aurrera eta segituan gure gaurko lehen bi gonbidatuak aurkeztuko dizkizuegu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aspalditik gatoz, urrunera goaz. Aspalditik gatoz, baina Askotan entzun izan dugu hariz inguratuta daudela gure bizitzak. Hari gorriaren sinesmenak adibidez esaten digu gure bikotea topatuko dugula, hari gorri baten bidez beste pertsona batekin lotuta gaudelako. Eta nik esango nuke badirela milaka hari, kolore ezberdinetakoak, harreman ezberdinak lotzen dituztenak, eta guk erabakitzen dugula horiek noiz eten edo ez. Gezurretarako. Hariek eta memoriak lotura estua dute, eta ahanzturak egiten du galdu ditugunekiko ditugun hariak etetea. Bada, Altzako, Aezkoako eta Bortzirietako herri ekimenek, Debuseko langileek, torturatuen sareak eta Egiari Zor fundazioak eta batez ere bere familia eta gertukoek argi dute ez dutela Mikel Zabaltzaren memoriaren haria eten nahi. Aurten 2025eko azaroaren 26an 40 urte beteko dira Guardia Zibilak Mikel Zabaltza Garate atxilotu, torturatu eta hil zuenetik. Data seinalatu hau probestuz, Mikel Zabaltza 40 urte gogoan egitasmoa aurkeztu dute. Honen inguruan gehiago sakontzeko asmoz, gurean dira gaur Ainhoa Bueno, Mikel Zabaltza 40 urte gogoan plataformako bozeramailea eta Fidel Arizmendi, Mikel Zabaltzaren lankidea Debusen. Egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Egun on eta mila esker. Bai, egun on. Badaukagu kafea eskaintzeko? Edo Badaukagu kafea eskaintzeko. Kaferik eskaini al dizue etxe honetan. Nahi duzu kafea? Bai. Ni bai, hartu dut bat. Hartu duzu bat. Zuri eskaini dizue, denbora gehiagorekin iritsi da, Fidel? Hori ere egia Ba, gure lankide izango diogu Ainhoak kafe bat nahi duela. Eta Bai, entzuten ari dira. Entzuten ari dira. Herri memoria etenik ez duen haria dela esan zenuten aurkezpenean. 40 urteko inurri lan honetan haria ez eteteko beste urrats bat da ekimen hau. Bai, argi eta garbi. Egia esan, 40 urtetik berako gazte gehienek, gazte edo, ez dakite Mikelen berri, o ze pasa zen, eta horregatik batez ere. 2022an Eusko Jaurlaritzak eta 2024an Nafarroako Gobernuak estatuko indarkeria biktima gisa aitortu zuen, Mikel. Memoria lan horren fruitua da? Noski. Azken finean, bueno, Mikelena bada kasu bat urte luzez egon dena blokeatuta. Gaur da eguna, oraindik epaiketarik izan ez duena, eta 2010etik geroztik, bueno, oraindik kasua berrireki ez dena, eta zentzu horretan, bueno, guk hainbestetan aldarrikatzen dugun, ez? Egia, justizia eta erreparaziora bidean ezinbesteko urratsa da behingoagatik Hego Euskal Herriko instituzio nagusiek aitortzea, bueno, batetik, faltsutzea edo baztertzea ofizialtzat urte luzez egon zen bertsio hura, eta aitortzea, bueno, motivazio politikoz edo estatuko indarkeriaren biktima izan zela Mikel. Horrek ere laguntzen du gazteengana gehiago iristen, aipatu duzu, ez? 40 urtetik berakoek ez dakitela historia, horrelako ekimenen bitartez, iristen da jende gehiagorentzat edo geratzen da agian maila instituzionalean. Asmoa hori litzateke, eta, bueno, hurbiltzerik izan ez duenak hurbilaraztea, ez? Gu dinamika honen bitartez autobusa hurbiltzea ahalik eta pertsona eta, bueno, indar bereziz ere ahalik eta gazte gehienengana. Bere baitan izanen duen guztiarekin, ba, bueno, txoko ezberdinak elkartzea autobusak eta ezagutaraztea kasua bera eta bueno, kasutik haratago ere ditugun aldarriak. Azaroaren 26an abiatuko du ibilbidea eta abenduaren 14an amaituko da, Donostian ekitaldi nagusi batekin. Ze espero duzu hemen atarian gauden honetan? Bueno, ba ez dakit. Alde batetik eguraldia, horrek ematen du beldurra. Baina, bueno, bira egingo du autobusak eta a ber, ikusiko dugu. A ber, jendeak ezagutarazi zer pasa zen, eta batez ere hori. Berezia izango da hori erakusketa autobusean eta horrexegatik, a ber. Hemen aritu zarete Altzako, Aezkoako eta Bortziretako herri ekimenak, Debuseko langileak, Torturaren sarea eta Egiari Zer Fundazioak, bueno, elkarlanean zemuzkoa izan da talde lan hau batzuetan badakigu ez dela erresa izaten, batzuk eta besteak elkartzea, eta zuen prozesua ezagutu nahiko genuke. Oso esperientzia polita izan da. Azken batean, bueno, bakoitzak bere eremutik, ez? Gutxi gora bera esparru edo eremu berean lan egiten dugun eragile ezberdinak gara, bereziki Altza eta Aezkoa artean, bueno, mila esker. Bai, bueno, beste batzuetan, ez, omenaldien bueltan eta bereziki hor, bueno, bazegoen harreman bat, baina egia da, oso bakoitzak beretik eta lehen esperientzia izan dela, dena, benetan elkarrekin dinamika bateratu batekin, txapel orokor batekin, modu bateratu batean aurkeztuta egin dugula horrelako dinamika bat. Aurrelanketa prozesua oso polita izan da, gainera hori, txoko ezberdinetako kideak bilduta eta orain tokatzen dena bihartik aurrera horren uzta jasotzea edo emaitzak ikustea. Bueno, Ainhoa, zu ere gaztea zara, aipatzen ari garela gazteei gerturatzea eta ez gerturatzea, ekimen hau aipatu behar dugu, bueno, badela ez, 85ean, ba, mobilizazio sozial erraldoia eragin zuela Euskal Herrian gertatutakoak eta manifestazioak egin zirela eta protesta ikoniko xamarra egin zutela lankideek. Zuri zer iritsi zaizu gertakari horietatik? Uste dut gauza ezberdinak heltzen direla, ez? Alde batetik, bueno, herri memoriaren bitartez heltzen den bitartean, ez? Edo heldu izan den orain arte belaunaldi berriengana kasua. Ba, kasuak dituen argi ilun guztiak heltzen dira, heltzen delako indarra, heltzen da harrotasuna, ez? Ez dakit, egindako protesta ezberdinena, izandako irudiena, gure bailaran adibidez, anekdota, ez? Traktoradarena eta nola heldu zen, ari betik Orbaizetako Olara. Baina, bueno, uste dut zintzoak izan da, minak eta hutsuneak ere transmititu egiten direla. Eta azken batean horrek ere erakusten duela, bueno, badela kasu bat oraindik irekia dagoena, eta oraindik bidea amaitua ez duena. Esan dugu, autobus bat jarriko duzue martxan, ez? Mikelen memoria anzturan erori ez dadin, eta bira bat egingo duela. Autobusa azken finean bilakatu da istorio honen ikono edo protagonista nolabait. Bai, azkenean orain 40 urte lankideek egin zuten ekimena autobusakin, bulebarrera jaistea, pankarta bat lotuta zaukala, eta horren inguruan, pues bueno, horixe baliatu dugu, pues, ekimen hau egiteko. Esan beharra dut, Ni orain 40 urte ez nengoen lanean, 16 urtekin, eta gaur egun gelditzen dira garai hortako Mikelen lankidea zirena, hiru bat edo lankide, mekanikoren bat, gidari bat, eta beste ordenantza bat edo. Eta egia esan, garai hartan 250 inguru langile ziren, eta gaur egun, pues, 650 bat. Eta, pues, adibide bat bezala, garai hortan emakume bakarra zegon gidari. Ahí ba. Eta gaur egun 76 inguru dira. Hortan aldaketa eman da, baina bueno, hauxe adibidez. Begira, gauzak zenbat aldatu diren. Eta zer diote hiru, bueno, lankide izandako hiru hauek proiektu honen inguruan? Bueno, pues, bai, baten batek entrevistaren bat edo zerbait egin du, eta hortxe dabiltza, baina bueno, egia esan, ja denak jubilatu daude. Eta, pues, bueno, gutxi, laguntzen ari dira bat eta beste, pues, azkenean esku bat botatzen edo, eta bueno, bai. Noiz hasi zineten hau prestatzen? Uf. Lehenengo bilerak, ez dakit, urte hasiera aldera edo. Erranen nuke... Ah, ze galdera egin diezun, eh? Bai. Ez zirudien gidoia nahi komplikatu, eh? Eta ez zegoen eta gidoian ere nik ez neukan apuntatuta, baina orain aipatzen hasi garela pentsatu dut, ba bueno, agian erresa dirudiela horrelako ekimen batek ere norbaitek pentsa lezake hori, baina hemen benetan, bueno, lankidetza eta lana badagoela. Elkarrekin hasi ginen pentsatzen 29. eta 40. urte hurrenak, AEZkoan behintzat, pixkat, ideia, bueno, helburuak, diskurtsiboki ere zeri erantzun behar zion, baina erranen nuke, oker ez baldin banago. Behin 29. urte hurrena pasata hasi ginela ja biltzen 40garrena prestatzeko, baina egia erran oso, osea, neguan bertan. Bueno, eta hemen aipatu dut nik autobus bira, eta aipatu dut Donostian, amaituko dela eta ekitaldi berezi bat egingo dela abenduaren 14ean. Ez dakit ekitaldi horren inguruan zerbait esaterik baduzuen, nahiago duzuen dena sorpresa izatea edo zerbait aurreratzeko ere aukera balin badago. Bueno, gure aldetik, pues orain 40 urte bezala, lankide eta langile horiek autobusekin batera egingo dugu martxa bat kotxetegietatik, bulebarreraino. Hauxe gure aldetik, eta bueno, gero ekimena hortxe bulebarreko kioskon izango dela. Eta espero dugula ekitaldiak balio izatea, dinamika honi guztiari itxiera eman, baina bereziki ere aurrera begirako, bueno, bide orri bat marrazteko. Zein ikusten dituzue direla hurrengo pausoak? Dinamika honetan aldarrikatzen duguna, ze egiten duguna da alde batetik aitortza bat, azken 40 urte hauetan egindako lan guztiari, eta baieztatu horri esker gaudela gaur gaurkoz, gauden lekuan, baina erraten dugu ere bidea ez dela amaitu. Eta, benetan, bueno, itxitzat, kasua eman ahal izateko beharrezkoa dela jakitea zer gertatu zen, eta egia osoa argitara ateratzea. Eta zentzu horretan, ez, instituzioek aitortu egin baldin badute, Mikel, Intxaurrondon hil egin zutela, zergatik ez den oraindik argitu nork, nola, zer eta zergatik gertatu zen kuartel hartan. Galdera hau agian mingarria izan daiteke, bai, mingarria dela esango nuke, baina uste duzue galdera horiek erantzungo direla noizbait? Nik konfiantza daukat. Uste dut urratsak oso motelak, izaten ari direla, ez direla linealak, eta ikusi ditugula ere, bueno, aurrera egiten ari genuela uste genuen bitartean, atzera begirako kolpe handiak ere, Arturo Espejo Valeroren kargu igoerarekin, bezalaxe, baina nik konfiantza dut baietz. Hor oso oztopo handi bat daukagu, hori dela sekretu ofizialen legea, eta horretan eskua sartu arte, zaila izanen da. Baina konfiantza daukagu, hori dela orain ere, ireki beharreko eztabaida. Aurten, bueno, hor ibili direla proiektuekin eta proposamenekin, espero dugu, dinamika honek ere balio izatea markatzeko, hartu beharreko norabidea. Bueno, egitasmo, ederra da eta agian egitarauari begira egunka esan beharko dugu non egongo zareten, entzuleek bisitatu nahi balin badute. Abiatuko da bihar. Azaroak 26 lehenengo eguna izango da, Donostian bulebarrean, oker ez banago. Ez, lehendabizi goizeko 11:30, Intxaurrondon kuartelen parean, sarreran udaletxeak, jarri zuen plaka lehengo urtean, eta hortxe lore eskaintza bat egingo dugu. Hor autobusa azalduko da, baina, bueno, gero ja segidan bulebarra eramango dugu, eta, bueno, han montatu, ez dakit, jaima bat eta beste, eta argiztapenak eta kontuak, eta hor ja 4:00 arratsaldez, hor egongo da bertan, bihar ere goiz eta arratsalde, eta ostiralean goizez, 3:00 arte. Gero Orbaizetako Ola azaroak 30, plazan bertan egongo da. Abenduaren 1ean Garraldan, abenduaren 2an Aurizberrin. Eta Auritzen. Eta Auritzen. Batean goizez eta bestean arratsaldez pentsatzen dut, edo horrela izan beharko du, ez? Eta aipatu bezala gero Donostiara bueltatuko da. Ez da bueltatuko? Ai, bai, ez, pasata, hori. Iruñera eta hortik bai, bortziak. Egia da. Eta azken geldialdia Donostin. Hori da, bai, hementxe daukat, joan egin zait, baina Agoitzen abenduak 3, Iruñean abenduak 4, 5, 6 eta 7. Hori da. Lesakan abenduak 8, Beran abenduak 9 eta 10, eta aipatu dudan bezala, gero Donostian abenduaren 11an, 12an, 13an, eta ekitaldi nagusia 14an. Ez, abenduak 11an, hor Larratxo altza inguruan Mikel bizi zen, eta hortxe. Gero 12, 13an hor libre geratuko da. Ez dakit tokiren batetik igual nahiko dute autobusa eramatea, baina bueno, ikusiko dugu. Ados, ados. Diot nik. Batzutan asko ez omen daski. Ba, bikote, eskerrik asko gurera etortzeagatik ekimen honen berri ematera. Oso memoria ariketa ederra iruditu zaigu eta aipatu dugu eguraldia aber zemuzkoa den, baina espero dugu datozen egunetan jende asko gerturatzea eta jende askok, bueno, batetik ezagutzen dutenak historia eta bestetik, zerotik edo ezagutuko dutenak ere hurbiltzea zuengana eta pixkana eta ariketak geroz eta beharrezkoagoak dira, atzo aipatzen genuen, ez, eskuin muturraren gorakadaren aurrean, antropologo askok esaten dutela memoria dela egin dezakegun gauza bakarra honi hau geldiarazteko, beraz, lehenik eta behin zorionak egindako lanagatik eta ondoren, zorte on, egun hauetan datorrenarekin. Mila esker gonbidapenagatik. Hoxe, mila esker. Kafea goxoa zeon? Oso. Ba, entzuleok 10:45 diren honetan, agurtu berri ditugu gaurko gure lehen bi gonbidatuak, Ainhoa Bueno eta Fidel Arizmendi. Aurrera egingo dugu, bitartean, Gorka Orbizuren kantu honekin zilarrarekin utziko zaituztegu. Nola bizi daiteke erantzuna dute galderak bakarrik eginez. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz Irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz Irratia sare sozialetan. Ez zara konturatzen, ia noiz datorren aldaketa, bateria batetik, ez, organikogotik, elektronikora pasatzen dela. Hori da. Ze bateria den Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo Fermin. Aupa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Nire Hernando Muñoz, Iñigo Etxarri Sistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika, hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdi on. Kaixo, eguerdi on. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai, jo, egualdi honekin, eta kantu berrixa ateratzen, eta Bai, ez da. Bai, ez da. dena ondo. Anari Alberdi Santesteban, azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo, ondo. Eta gauero, 10etatik aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria. Egunero, eguerdiko 12:15etan eta gaueko 10etan. Naiz Irratia. Goizeko 10:47, ia 58, eta gu bagoaz aurrera, zin egin bezala atzo egin ez genizkizuen proposamen zinematografiko eta telesail modukoak egin behar dizkizuegulako. Eta gurean batu zaigu Imanol González Gurrutxaga. Imanol, egun on? Ba, mikrofona irekiko dizut, egun on? Kaixo, kaixo, egun on. Orain bai. Ba, gure proposamenen zerrendarekin goaz, entzuleok, atzo egin beharrekoa zen gure puri-purian tartea, baina edukiek espazio gehiago behar zuten eta erabaki genuen hau gaurko gordetzea, eta horrek behartu du June bere proposamena pentsatzera. Bueno, Ba, zenituen eskuartean hola Justo aurreko astean bi aldiz joan nintzen zinemara, orduan ez neukan nahiko nahi eran, Bi aldiz joan zinen pelikula berdina ikustea? Ez. Ah, jo, ze susto. Uste nuen Ostegunean ikusi nuen pelikula bat eta larunbatean beste bat. Ba, June, zure proposamenarekin hasiko gara, ondo baderitzozu. Bale. Nere proposamena da Gaua filma, Pablo Urquijoren pelikula berria, 93 minutu irauten dituena, eta oraintxe bertan zineetan dagoena. Egia da, bueno, nik disfrutatu nuela, ulertu dezaket jenderen batek mitologia ez badu ulertzen edo mitologiako pertsonaiak ez baditu ezagutzen agian, zalantzekin ateratzea edo ez ulertzea gauzaren bat. Nik disfrutatu nuen ze, bueno, ez da spoiler bat, baina bueno, kontatzen du historia bat, ez dakit ikusi duzuen pelikula. Bale, kontatzen du historia bat, historia ezberdinen edo pertsonaia ezberdinen bitartez, ez? Mitologiako pertsonaia ezberdinen bitartez. Eta egia da, nik betidanik edo oso txikitatik euskal mitologia asko irakurri dutela eta gozatzen dutela. Orduan, agertzen zen pertsonaia bakoitzero emozionatzen nintzen pixka bat gehiago. Eta nere ondokoak begiratzen zidan, nere kuadrillakoak esaten, Jure, baina zergatik ezagutzen dituzu pertsonaia guztiak. Orduan, egia da mitologia gustatuz gero, iruditzen zaidala oso zainduta dagoen aldea dela, ez? Osea, Paul Urkijok hori oso ondo egiten duela, eta bai Irati filmean ere mitologiaren arloak begiratuz gero oso ondo zainduta zeuden gauza asko zeudela. Neri pertsonalki, eta naiz hemen zuek bezala zinean aditua orduan, neri pertsonalki asko gustatu zaiten pelikula izan da. Gozatu nuena, iruditzen zaidana errex ikusten dela, eta badaudela agian momentu deserosoak izan daitezkenak, eta hori oraindik gehiago gustatu zait. Orduan, iruditzen zait ere zaila iluntasun horretan dena ondo ikusi eta ulertzea, eta argiuneak daudenetan agian ez kontraste hori arraroa egitea, ze nik egia da trailerra ikusi nuenean, bazeudela momenturen bat trailerrean esaten nuen hau plano hau ze arraroa batean argi pila batekin, baina gero filmean bertan zentzu handia dauka, eta hori niretzat oso pelikula gomendagarria, errex ikusten dena, eta gure mitologiaz gehiago ikasteko aukera bat ere iruditzen zait. Eta haragia. Edan. Sorgin bat ezkutatzen duena. Ba, zinema aretoetan duzue ikusgai, Gaua Paul Urkijo Alijoren azken filma, eta horixe da. Lo egingo dut edo ez dut lo egingo? Bai. Osea, lasai egon. Nei ere, bazegon jendea esaten zidan, ba, eske fijo beldurrezko pelikula dela, gaueko izakiak, ez dakit ze. Nik uste dut eduki dezakezula momenturen bat sustoren bat eraman dezakezuna, baina ez da ere ez da susto hola kriston botea eramateko. Hasieran batez, eh? Bai, hasiera Basoan barrena aldean. sartzen danen, eta Hori da, baina bestela ez da beldurrezko pelikula bat. Hori, gaueko izakiak dira, baina gaueko izakiek badaukate bakoitzak bere zeregina eta bere zer esana ere. Orduan ez da beldurrezkoa. Gaueko izakiak dira eta horregatik izena du gaua eta ez sua, egunkari batean ikusi dudan bezala, kexa bat jarri duelako emakume batek pelikula honen inguruan eta kexan denbora guztian hitz egiten du sua pelikulaz eta nik hasieran ez nuen ulertzen ze pelikulaz ari zen. Eta gero konturatu naiz gaua pelikulaz ari zela. Eta zein zen kexa? Goatzen zea? Bai, kexa zan, bere herrian, emanaldi asko eskaini dizkiotela Ah, bale. suari, eta egun askotan eta ordu askotan egon dela sua, eta ez zitzaiola berari ondo iruditzen, gero beste pelikula batzuk ez dielako eskaintzen hainbeste, eta suak ez daukala, erakargarritasunik berarentzat. Bueno, bai, izugarria, izugarria. Ba, horixe, niregatik behintzat, erabat, gomendagarria, Imanol, ez dakit zuk ze iritzi daukazun pelikularen inguruan. Bai, nik, esan beharra dauket, estrenatu da orain dela gutxi, ez? Gaua, bai. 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 Nik ikusi nun, beldurrezko asteko, jaialdi hortan, eta egia da, bertatik ateratakon jende ezberdinekin partekatu nula, eta iritzi ezberdinak zeudela, baina orokorren gustatu zan, eta iruditzen zait, Paul Urkijon, pelikula heldu nadala, eta garbi ikusten dala, gauzak nahiko garbi zeuzkela hasieratik. Igual, Iraten gertatzen dan gauza bat da, daukazula sentsazioa gauzak gehiegi daudela kontatzeko eta, trama batzuk, motzegi gelditzen diela edo azkarregi resolbitzen diela. Hori iruditzen zait igual aurrekontu faltagatik izan altzala eta gauzak rekortatu behar izan zituzela. Eta oraingo hontan iruditzen zaidala gidoi bat nahiko, zuzen idatzitakoa, ez daudela hainbeste sekuentzia, ez dala hainbeste gauza gertatzen, baino ondo garatuta dagoela dena. Nortasun handiko zuzendaria dala, hori behintzat, Bai, ezin eta dugu Euskal Herri ukatu, eta oso mailan bere, ikusten duzunean artista bat eta sentitzen duzu egiten duena oso egiazkoa dela bere izaerarekin eta bere nortasunarekin, Paulekin nik hori sentitzen dut. Osea, ez naiz hau egiten ari, orain modan hau dagoelako, edo ez naiz hau egiten ari, hau delako gehien saltzen dena. Bai, eta gaina berak demostratu du badakila gai honen inguruan, ekipo, lantalde izugarri ona dauke atzetik, eta jantzitegia dago zoragarri, artea dago zoragarri baita, eta bai, nabaritzen da jende, nabaritzen da, goxotasun berezi batekin lantzen dituela lan hauek, eta hori baita eskertzekoa. Bai, eta ondo sartzen dela istorietan, ba hori esandakoa, osea, mitologia oso ondo landuta dagoela, pertsonaia bakoitza ondo landuta dagoela, nik pega bat jartzekotan pelikulari esango nuke egon ziela bi momentu, non efektu espezialak pixkat gelditu zitzaizkidan Bukaeran. hortxe, ez dago momentu bat su batekin pixkat sua, bueno, gelditu zitzaidala hortxe, eta untxi batekin ere gelditu zitzaidala untxia pixka bat. Ja, bai. Baina bestela, osea, iruditzen zait oso ondo landutakoa eta oso ondo egindako pelikula bat dela. Ba, hortxe be proposamena, zinera joan nahi baduzue, nik zinerako proposamenak ekarri ditut, baina aste honen bukaera aldera iritsiko direnak segituan hitz egingo dugu horren inguruan. Baina, Imanol, zein da zure proposamena? Ba, beida, nik gaurko hontan ekarri dizuet asteburu hontan ikusi deten, pelikula bat, 2024koa da, baina bueno, noizbehinka utziko didazue, puri-purian gertatzen ez dan edo estrenatzen ez dan, pelikula bat edo telesail bat ekartzen. Film honek izena du Vivir el Momento, inglesez da We Live in Time, hori da jatorrizko, izena, eta John Crowley, zuzendarian pelikula bat da. Konturatu naiz pelikula honen ondoren, daudela bi aktore, bueno, orain arte bai, jarri niena begia eta, gustatzen zaitena nola lan egiten zuten, baina pelikula honen ondoren konturatu naiz beraien lan egiteko, modua eta abilezia dala, beste maila batekoa. Eta ari naiz zehazki Andrew Garfield eta Florence Pugh, aktorei buruz. Bi hauek beste hainbat pelikulatan ikusi ditut, baina egia da, pelikula zehatz hontan egiten duten lana dala bastante berezia. Azken baten, kontatzen dan istorioa, da Bikote baten bizitzan zehar dauden momentu ezberdinak kontatzen dizkizu, desordenatuta. Hau da, badago momentu bat nun ezagutzen dian, badago momentu bat nun alaba bat eukitzen duten, badago momentu bat nun Florence Pughen pertsonaiak, Almond pertsonaiak esaten dion Andrew Garfielden pertsonaiai ez ditula umeak euki nahi. Orduan, hor sortzen da spoilerren munduan murgildutako istorio bat, nun badakizu zer gertatu behar da, baino hala ere jakin nahi duzu nola gertatzen dan. Eta nola iristen dan puntu horta, jakinda, ba hori, kasu hontan adibidez bezala, nola iritsiko da pertsonaia hau alaba bat edo seme bat euki nahi izatea, momentu hontan ez badu euki nahi edo ez baldu planteatzen inoiz ume bat eukitzea, ez? Eta gero baita momentu baten azaltzen da alabari sekretu bat kontatu behar diena bikote horietako batei gertatzen zaiona. Saiatzen ari naiz spoiler handik ez egiten, baina bueno, da egia esan da, hori bikote harremana jorratzen duen istorio bat, zoragarria da. Eta bueno, badaude momentu batzuk, nei adibidez bukaera bai egin zaiten pixkat, llorera fácil, iritsi zan hala ere, baino bai iruditzen zaiten como oso errez sortu zezaketen Negarra egiten duzu? Pelikulak ikusterakoan? Bai. Ez zien pegatzen. Pelikula ona baldin bada, Ez dio bai. pegatzen, ez. A ber, osea, esan nahi dut, ni pelikulak modu berezi baten sentitzen ditut, orduan. Bueno! Oh! Iñigo, Wow. Iñigo apuntatu esaldia. Wow. Tukutukun kupun. Ez, Hori, baino, zita batean ez esan, eh? Bueno, ez, esango dut, Euskal Herriak entzun dezan, bakarrik. Zita batean ez esan. Imanolen hurrengo zita guztiak oraintxe bigarren kafea entzuten da pentsatzen. Zergatik sentituko ditu modu berezi batean. Broma zan, baino ez, osea, esan nahi dutena da, azken baten, bai, osea, nik uste dut denok sentitzen ditugula emozioak pelikula bat ikusteko garaian, eta bereziki konektatzen baldin baduzu pelikulakin, edo saiatzen baldin bazara behintzat pelikulan barne sentitzen. Eta ez dakit, holako pelikula berezi hauek, bai gustatzen zaizkit, eta drama asko gustatzen zait niri orokorrean, orduan, bai, horregatik esatet bereziki sentitzen ditutela edo bizitzen ditutela, ba, konektatzen saiatzen naizelako. Orduan, hau esan da gero. Nik uste dut, pelikula oso gomendagarria dela, eta hori, osea, aurreko urtean estrenatu zan, nahiko berria da, eta ikusi ahalko duzute Movistar Plus plataforman. Ados, ba hauxe Imanol González Gurrutxagaren proposamena, esan da bezala, We Live in Time, bueno, ba, oraintxe azaldu berri dugun pelikula. Segituan azken ordukoaren bila egingo dugu salto Bilboko estudioetara, eta entzuleok, zuekin gara, proposamen gehiago egiteko ere, hementxe segituan bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai ditugu zurekin. Egun on, Euskal Herria. Goizeko 8:00 eman berriak egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8:00 dira. Ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer parte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio. Kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joanda, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Goizeko 11:02, bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankidea hantxe dugu eta Itxaso, egun on. Kaixo, egun on, azken orduko honetan esaterakoa Ertzainak taldeko hiru kidek elkar argitaltzea salatu dutela, haien eskubide digitalak kontraturik gabe kudeatu izana egotzita. Gari abeslariak ez du bat egin salaketa horrekin, baina Euskadi Irratiak jakinarazi duenez, Josu Zabala, Luis Javier Saiz Txampi eta Enrique Sainz Kike dira salaketa aurkeztu duten taldeko hiru kideak, eta zehazki azken 30 urteetan haien abestiekin lortutako irabaziak behar bezala banatu ez izana leporatu diote diskoetxeari. Goizeko 10etan hasi da ahozko saioa Donostiako epaitegietan eta ez dute kazetarien aurrean adierazpenik egin aurretik. Eskubide digitalen kontzeptuaren baitan diskoetxeak azken 30 urteetan haien abestiekin lorturiko irabaziak eskatzen dizkie. Salatzaileen arabera kopuru handia da hori, dena den epaileak zehaztu beharko du kopuru hau. Auziak ikusmina sortu du hain zuzen ere abesti klasikoen eskubide digitalen eztabaida mahai gainean dagoen honetan. Eta aipatuko du ere gaur azaroak 25 emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko eguna dugula eta testuinguru honetan oraindik lan asko falta dela ikus daiteke. Emakundek 4500 emakumeri inkesta egin die indarkeria matxistaren inpaktua ezagutzeko eta inkesta horrek agerian utzi du bi emakumetik batek bere bizitzan zehar indarkeria mota bat edo beste bizi izan duela. Miren Elgarresta Emakundeko zuzendaria Naiz Irratian izan dugu goiz honetan azaroaren 25aren harira egungo erronken berri ematen. Besteak beste kontatu digu interneten sortutako arrisku berriez gazteengan eragina duten gorroto mezuen mehatxuaz aritu da belaunaldi berriak sare sozialen publiko nagusia izanik hauek erradikalizatzeko arriskua baitago entzutera goaz. Emakumeen erdiak dio inoiz bere bizitzan zehar indarkeria matxista motaren bat jasan duela. Eta ikusi genuen baita ere indarkeria matxistaren eragile eta biktimen artean daudela adin guztietako pertsonak, maila sozioekonomiko guztietakoak, ikasketa maila guztietakoak, kanpoan zein bertan jaiotakoak, eta abar. Entzuten ari gara Miren Elgarrestak gurean gaur goizean egindako aipuetako bat. Hau sakonago jorratzeko tartea izango dugu 12etatik aurrera eta baita ere beranduago ordu bateko albistegian, esan bezala, sakon eta lasaiago landuko ditugu gai hauek eta beste asko. Eskerrik asko bai, Itxaso Leon, aurrera egingo dugu, eta eguerdiko 12etan, informazioaren txandak jarraituko du hementxe Naiz Irratian. Guk gehiago ditugu, hemen puri-purian tartea osatzen ari gara zuekin, eta nik baino gehiago dauzkadanez, Goiuri, nahi baduzu, txandakatu egingo ditugu. Bale, orduan zu hasiko zara eta ondoren ni. Bai, bat hau. ¿Cómo lo haces? ¿Cómo hago qué? Vivir con dolor. Hola, Diana. ¿Qué tal? Soy Martín. Mañana habría cumplido 18. He pensado que podríamos ir a verle. Gracias. Esto es importante para mí. ¿Sigues con la IA? Claro, tú no. Entzulea finenek gogoratuko dute pelikula honen inguruan hitz egin geniela Sitgesko jaialdian estrenatu zuelako Alberto Gasteizik Singular, eta orduan esan zigun ixte zeudela distribuzio zinematografiko akordio on bat, eta sinatu dute. Zinema areto askotan ikusgai izango da. 3 egun barru, alegia ostiralean, azaroaren 28an estreinatuko da zinemetan Singular, inteligentzia artifizialarekin, suspensearekin, dramarekin, drama psikologiko emozionalarekin, eta ziurrenik, nolabait geruza, kontzientzia geruza ezberdinekin jokoan dabilen pelikula hemen ere, Patricia López Arnaiz erraldoi, egia esan, Patricia López Arnaizek egiten duen guztia, ondo egiten du, lehengoan Los Domingos ikusten aritu nintzen, Goiurik eta biok aipatu genuen, hor ere ikaragarrizko papera egiten du, baina zinema aretoetan ikusteko aukera izango duzue, ostiral hontatik aurrera, Singular, Alberto Gastesiren pelikula, eta berreskuratu nahi izan dut Alberto Gastesi gurean, oraindik artean pelikula ez guztiak merezi ditu Patriziak, barkatu. Bai. Eta zuri norbaitek delaya ajustatu. Ai, ez, ari nintzen irakurtzen pantailan ari ginen ikusten trailerra eta jartzen zuen 28 de noviembre tal, eta azpian kreditu mordo bat eta izen mordo bat eta hasi nintzen konzentratuta izenak irakurtzen eta egia da geratu naizela pixka bat ataskatuta, baino oso ondo Iñigo, erraldoi Patricia López Arnaiz, sari guztiak merezi ditu, eta orain jarraitu mesedez esaten ari zinenarekin. <laughs> Oraintxe zinemetan ikus dezakezue Los Domingos pelikulan. Norbaitek gomendatu al du Los Domingos? Ez. Bai. Ez esan, bai. Nik hitz egin dut hemen Los Bai, Domingos, ez? hitz egin dugu, Bai, baina uste dut beste ikuspegi batzutatik. Bueno, entzuleok, pelikula oso ona Los Domingos, <laughs> hori ere baduzue ikusgai zinema aretoetan, baina gomendatzen ari ginen, ostiral honetan estrenatuko den Singular, eta Alberto Gastesi gurean izan zen, Sitgesera joan aurretik, justu bezperan, eta hauxe kontatu zigun. Nolabait igual itxi gabeko pelikula izan daiteke. Gure intentzioa ez da, hola, oso pelikula ambiguo bat o irekia egitea. Nik uste dut, hola, istorio zehatza bat badaola, eta hori, bueno, kontatu izan nahi dugu, baino, bueno, gustatzen zaigu gauzak pixka bat irekita uztea, ez? Ez zaigu ezer gustatzen zinea, nun dena oso itxita geratzen dan, edo puzzle bat bezala funtzionatzen duten pelikula hauek. Gustatzen zaigu, ba, hori, ikuslek gero hitz egitea eta eztabaidatzea. Gure intentzioa eta hori izan da zailtasunik handiena, ez? Jendeari esatea urte hauetan, ba, nahi genula thriller bat, generozko hola, como pelikula klasiko bat, eta nahi nun, ba, nere bertsioa, edo nik saiatu kodigo horietan jolastea, ez, thrillerreko kodigoak ondo erabiltzea, eta pelikula erdian dena, ba, ez dakit, hankaz behera jartzea, ba, hori, dena desmontatzea, eta, ba, geure, ez dakit, zientzia fikzio espekulatibo bertsio bat, edo, zientzia fikzio poetiko bertsio oso pertsonala egitea, eta nahiz eta hori gertatu, ba, ikusle guztiak barnean uztea, eta denak pelikula segitzea eta gustatzea, hori izan da, bueno, gure intentzioa eta zailena. Ba hortxe, pelikula irekia, Goiuri Imanol eta hirurok ikusi genuen, Singular, ordurako, Alberto Gastesiren bisitarako, eta esan da bezala, ba, azaroaren 28an, ostiral honetan, estrenatuko da. Oso pelikula ederra, oso pelikula sakona, eta nik uste geruza asko dituen pelikula. Bai, Behin baino gehiagotan ikus daitekeen pelikula. Bai, agian pentsa dezakezu gai bat dela zentrala, ez? Eta gai horretaz hitz egiten duela pelikulak, baina nik esango nuke, eta ez dut esango spoilerrik ez egiteko, beste gai bat dela benetan zentrala. Ez dakit ulertu duzuen Iñigo eta Imanol zuek bai ikusi duzuela pelikula. Bai, noski. Oso ondo. Ba horixe nere lehen proposamena. June gaixoa. Gaslightinga egitea. June, jarri, Nik ez ba, dut triste, ez duelako ikusi. Bueno. Ari zen guri begira horrela triste aurpegiarekin. Ai, koitaua. Ez ba ez dute nahi hemen egotea ba ni joan. Ze, baina gomendio bat da, ari garena da, gonbidatzen June ostiralean zinemara joatera Singular ikustera. Baina igual afaria ez eraman, eta igual lagunekin joan beharrean, Ez, bakarrik joango naiz, bakarrik joan. Dauzkat, oraintxe bertan, ja zerrendan zinera joateko bi pelikula, hau hirugarrena izango litzateke, eta ez nijoa Bi zerrenda egin ditzakezu, bat zineman ikusi nahi dituzun pelikulen zerrenda, eta bestea zinemara eramango ez dituzun lagunen zerrenda. Na, oso argi daukat zein ez datorren nirekin, ez dut zerrenda egin behar. Aizu, ez ondo zinean bakarrik. Bai, niri gustatzen zait. Ni oso zalea naiz. Bai. Esango nuke naizela bakarrik inoiz joan. Ez. Niri gustatzen zait. Egia da beste plan batzuk zailagoak egiten zizkidala agian bakarrik egiteko, ez? Pentsatzen dudala, jo, hau ikusiko nuke eta lotxa gehiago ematen dit bakarrik egiteak. Emanaldi bat, ez dakit oraintxe zehazten zeinetara bai eta zeinetara ez, baina egon dira gauza batzuk, ba, bueno, apuro gehiago edo sentitzen dudanak, baina zinema, gainera, ez zaitu jendeak ikusten orokorrean, eseri eta isilik egon behar duzu, orduan alboan norbait edukitzea edo ez, berez bost axola ze isilik zaude. Bai, igual kontzertu batea errezagoa da jendea eramatea eta zu eta beste bat edo beste hiru pertsonakin jotea eta sentitzen zea pixkat beste modu batea. Zinean hori esatezuna, esertzen zea, dena iluna dago eta Ados, baino Nahi nuke jendea bakarrik joango balitz kontzertuetara eta horrela isilik egongo balitz ere. Kontzertuetara, bai, nik kontzertuetara ere ez daukat arazorik, eta jateko ere ez, nere inguruan jende askok dauka arazoa, jatetxe batean bakarrik jateko. Buah. Zuk arazoa daukazu? Bueno, osea, Eta kafe bat hartzeko? Ez, kafe bat hartzeko egia da, bueno, egia da kafe bat hartzen baldin badut bakarrik normalean zerbait egiten ari naizela o lanean ari naizela. Baina jateko bai ematen ditela gehiago, bai, ez dakit, bakarrik baino. Ez dauka zerikusirik hitz egiten ari garenarekin, baina bai gertatzen ari denarekin, eta asko maite ditut oso prestatuta kalera ateratzen diren txakur jabeak, eh? Txakur batek oraintxe bertan gure estudioko atean kaka egin du, eta 1000 poltsa dauzka emakume horrek boltsikoan. <laughs> Vale. Eta pentsatzen dut Eskertzen da egia esan atetik eskertzen atera da emakume hau etxetik ondo prestatuta. Horrela behar du. Horrela behar du, baina jendea ez da ateratzen horrela askotan. Ez. Eta orduan, ba, Hori bueno, egia da. horixe. Eta gainera, hau da kontzertuetan zarata egiten dagoen jendea bezala. Esaten badiozu, aizu, mesedez, ahalko zenuke baxuago hitz egin entzun edo kontzertua, edo txakur jabe bat esan aizu barkatu, kaka hori jaso egin beharko zenuke, jo, jendea gainera gallito jartzen da. Eta haserretu egiten zaizu. Eta oldarkor. Egia da. Egia da. Bueno, bueno. Neri zineman gertatu zaiten norbaiti isiltzeko esan eta bronka nik jasotzea. Egia da baita ere nere lagun batekin joan nintzela behin beldurrezko pelikula bat ikustera, nere lagunak beldur asko sentitu zuen eta orduan susto bakoitzan, zan susto askoko pelikula, buia egiten zuen, eta zinemako langilea etorri zitzaion esatera ez egiteko oihu, eta egia da geratu ginela pixka bat, jakin gabe ea muga non dagoen, ze pelikulak hori bilatzen zuen, pelikulak sustoa bilatzen zuen, eta pentsatzen dut zuzendariak bilatzen zuena zela jendea asaldatzea eta besaulkietan mugitzea, eta nere lagun honek beldurra sentitzen zuen, eta orduan oihu egiten zuen horrelako sustoekin, eta orduan hori gaizki dago edo ondo dago? Zer? Buia egitea Buia egitearena. Ez, ondo. Ondo dago, Gaizki ez? dago langilea etortzea esaten isiltzeko edo Ah, buia bale. ez egiteko. Egia da, ez dakitela mugaren non dagoen, eh? Osea, nik ulertuko nezake norbait gerturatzea esaten, aizu barkatu, gaude drama bat ikusten, pelikulak ez dauka apenas musikarik, dena da super isila, eta zu zaude zure palomita jaten eta zure Coca-Cola edaten. Ba, eta Hori bai palomitak ulertuko gaitzerdi, nuke. baina rufles pataten poltsak Claro, egiten duen hori da. zarata. Janaria Txaskisak, Ja, nik eduki bai. dut pertsona bat ondo, pertsona ondoan bat txaskisak jaten. Eta atera nintzen esan nire bikotei, inoiz gehiago ez nator hauekin jatea, edo, osea, zinera, edo jaten baldin badago txaskisak dago beste puntan. <laughs> Osea, Osea, nik adibidez badaukat batzutan sentsazio hori de pelikula bat ikusten ari naizen eta isiltasuna baldin badago eta palomita bat baldin badauzkat eskuan, hau biden gelditzen naiz eta itxoiten dut, errespetuz, denon errespetuz, Hori da. jatea. Baina jendeari berdin zaio. Orduan, kasu hortan bai iruditzen zait lizitoa zerbait esatea pertsona horri. Aizue, eta ikusi duzue Iruñan aurkeztu duten proiektu berria emozioen arabera pelikula aldatu egiten dela eta Eh? Ez? Ez. Kontatuko dizuet. Golemek aurkeztu du proiektu berri bat, sala ia, sala ja, edo ez dakit nola, sala ia pentsatzen dut dela, Ia. ia adimen artifizialarena, eta da denbora errealean ikusleen emozioen arabera egokitzen duen lehen zine sistema bizia. Iruñan aurkeztu zuten atzo, esaten dutenaren arabera, adimen artifizialeko proiektu berritzaile bat da, Profesor Octopus AI Labek eta Golemek garatua eta Nafarroako gobernuaren eta HP-ren laguntza duena. Ben, kontua da, horrela, behintzat lerroburua irakurrita, zu zinemara zoazela, eta ikusleen egoera emozional kolektiboa irakurtzeko gai dela sistema hau. Esan dute sistema ez inbaditzailea dela, direla kamerak eta uste dut infragorriak edo horrelako zerbait. Eta orduan, jendearen erreakzioaren edo emozioen arabera aldatu egiten da pelikula. Zer pentsatzen duzue? Osea, irudia iak sortzen du. Ba ez dakit. Jartzen du hemen ikusleen egoera emozional kolektiboa proiekzio batean irakurtzeko gai denez, denbora errealean egokitu dezake filma, erritmoa, elkarrizketak eta elementu narratiboak modu ikusezinean doituz eta talde sortzaileak programatutako jarraibide artistikoei jarraituz. Zuek badakizue... Osea, pixka bat aukeratu zure novela, ez? Bai. Aukeratu zure abentura. Ez, baina iak erabakitzen du eta iak egokitzen du. Baina zure arabera. Bai, baina suposatzen da ja jarraibide batzuk eman dituztela. Alegia, pelikulak badituela bide batzuk definituta. Ez da etengabe erabakak hartzen ari den sistema bat. Da, jendearen erreakzioen arabera, joko dut aukera A, B edo C-tik. Eta hori ez dakit zenbat aldiz gertatuko den, ez? Nik hori ulertzen dut Goiurik irakurri duenarekin. Nik ez daukat oso argi nolakoa den. Esan dute, hala ere, ze hau pentsatu dezakezue dela horra, agian hor geratuko den zerbait,. Zinema aretoetan oso erraz inplantatzen den sistema bat dela, eta orduan ez duzula behar, ba ez dakit, ordenagailu kuantiko bat zure zinema aretoan, eta orduan espero dutela zinema areto askok hartzea. Ahal dezu itzuli galderara. Galdetu diguzu gauza eta nik erantzun egin nahi dut. Ez, Ea ze iruditzen zaigun hau. Ah, bale. Bueno, Alde, bai, esan, Imanol. Ez, eske hor matiz bat baita da, iruditzen zait importantea dela. Zuek badakizue supermerkatuta jute zatenen eta esnea erosten dezutenen, supuestamente dauzkazuela esne mota ezberdinak, ez? Eta, Nola supuestamente? Esan nahi dut. Badaude, ez da? Bai, baino, esnea bakarrik da animalitik datorrena. Hau da, Bai. Almendra esnea datorrena, ez Edaria da. Edaria da. Bai, olo edaria da, ez olo esnea. Bale, ba, hau berdina da. Bueno, almendra esnea izango da, almendra esnea. Ez, bai, ez, almendra olo, ari nintzelako, adibidea jartzen ari zelako eta. Olo que hay. Ah. Ba, kasu honetan, esango nuke honei ezin zaiola pelikula deitu. Buah. Beste zerbait deitu beharko zitzaion, baina pelikula Bea, joditzen dit asko. Joditzen dit asko Imanolekin, erabat ados egotea, 100%, baino nik defendatuko dut, ezpata eta kaparekin Imanolen iritzi hau. Ados nago, hau ez da zinema, beste esperientzia bat izan daiteke. Hau da bideo bat, bideo interaktibo bat. Bai, Ikusentzunezko esperientzia bat. Hoi da, ikusentzunezko esperientzia bat, baino ez da zinema, ados nago. Ze puristak gean, ez? Ikusi Ze purista gauden. 20 urte barru, ea horrela pentsatzen dugun. Niretzako ez da pelikula bat izango inoiz. Osea, salduko dute pelikula bat bezala, baina niretzako Uste duzu lehen pentsatzen zutela hori soinuarekin? Bueno, a ber. Agian lehen zinema mutua zenean pentsatzen zutela baina soinua beti egon da. soinua iristen, ez da beti egon. Baina uste dut ez dela parekoa. Eta niretzako zerikusia dauka organikoa denarekin eta ez denarekin. Eta adibidez jarriko dut, oso modan dago orain autotunea defendatzerakoan, eta ez naiz hemen autotunea kritikatzen ari, autotunearen erabilera batzuk niri erabat sobran iruditzen zaizkit, baina egia da, autotunea errekurso bat da. Baina jendeak ere parekotasun hori egiten du, ba, eta reverb hau erabiltzen hasi zirenean musikan gauza bera pentsatuko zuten. Eta da, ez, barkatu, reverba gure bizitzetan dago. Guk areto honetan, irratia egiten dugun areto honetan badugu reverba. Elizetan kriston reverba dago. Aparte, erreflexioak eta bestelako efektuak. Orduan, hori musikara eramatea da, gauza organiko bat eramatea. Errealitatea kontatzen duen zerbait egiterakoan, zinean soinua erabiltzea, erabat gauza organikoa izan zen. Kontua teknikoki momentu batean ez zela, ez zirela gai izan, eta asmatu zuten arte hori sinkronizatu zitekeela zintaren alboan zuloak eginda eta bar. Bueno, eman zela hori. Baina niretzat ez da konparagarria pelikula bat areto baten dagoen jendearen joeren arabera aldatzearekin. Ze gainera, nik orduan nahiko nuke, en plan, jende hau nere taldean. Ez du nahi joan zinera edozeinekin. Hori aipatu nahi nuen baita ere. Claro, imaginatu daukezula zinean Goiuri, tortilla, patata tortilla, tipularik gabe jan nahi duen jendea. Eta zu jende horrekin nora zoaz pelikula baten etorkizuna erabakitzera. Eta imaginatu agertzen dela sexu eszena bat. Eta niri nazka ematen dit sexu eszena horrek, eta zu kitzikatu egiten zaitu. Ze erabakitzen du sistema honek? Pentsatzen dut hori gehiago aurrera eramaten dutenean eta garatzen denean gehiago jakingo dugula nola funtzionatzen duen hobeto, Momentuz nik uste dut saldu dutela baita ere datu gehiegirik gabe erakargarria egiteko albistea, baino egia da, ba, ikuslegoaren emozioak desberdinak izan daitezkeela. Los Domingosen adibidez, oso desberdina da fededuna den ikusle baten sentsazioa eta fededuna ez den ikusle baten sentsazioa. Oso ados horrekin, baina ni nahi dut alaudak erabakitzea nigatik eta ez iak edo aurpegi detekzio sistema batek. Bai, esan nahi dudana da, are gehiago zailtzen duela sistema hau, ze gu biok ikusten ari garenaren aurrean ez dugulako berdin erreakzionatzen. Zalantzarik gabe, hori, baino niretzako sorkuntzaren gakoa ere hor dago, ez? Sorkuntza ororen aurrean ikusleak desberdin erreakzionatuko duela, baina pelikula bat borobil egitea zaila baldin bada, pentsa ze truño puxka jan ditzakegun, 7 amaiera posible dituen edo adarretan 7 bide egiten dituen pelikula batekin. Kontua da ikusleei inoiz ez zaiola eman behar nahi duna. Ze nahi duna ematen baldin bazaio, aspertu egiten da eta ez zaio gustatu behar pelikula. Hori da betidanik errespetatu behar dan lege bat. Eta zer gertatzen da plataformekin? Dauzkazula, behin plataforma horrea sartzen zaren momentun daukazu dena, eta eduki dezakezu nahi duzun guztia eta bukatzen duzu ezer ez ikusten. Ze dauzkazu aukera pila bat, nahi dituzunak hor baita badauzkazu, baino beti bukatzen duzu edo ezer zer ikusten, edo, bueno, igual egun baten ikusten duzu zerbait gustatzen zaizuna. Baina orokorren, ikusleari ematen baldin badiozu zerbait nahi duna da previsiblea. Da aspergarria, eta holako plataformak edo holako egitasmok egiten dutena da azken baten, ba, ikusleak nahi duena ikustea, baina horrek ez du aldaketa sortzen, eta pelikula batek aldaketa sortu behar du. Eta pixkat lehen komentatzen zunan haria, esaten da, edo ikerketa bat egon dagoen dela gutxi esaten duna, pelikuletan, igual telesailetan ez hainbeste, baina pelikuletan azkeneko urtetan, sexu eszenak ja ez daudela hain esplizitu. Garai batean igual oso esplizitu egiten zien sekuentzia batzuk, gaur egun ja ez diela hain esplizitu sortzen. Eta hori uste dut baita, ba, gizartean aldaketa batzuk sortu dielako izan ahal dala, eta ba, bueno, aldatzen ari gealako, eta hori baita ikuslean nabarmen aldatu dan gauza bat izan dala. Baina horregatik, osea, iruditzen zait, gizarte aldatzen ari dan heinean, pelikulak aldatzea oso importantea dala, baina inoiz ezin dala jun zuzenen ikusleak erabakitzen duen erabaki batetik. Claro, nik niri etortzen zait burura honekin, publizitatean erabiltzen da neuromarketinga aspalditik, ez? Egiten duzu iragarki bat, agian, ez dakit, saldu nahi duzu aterki bat. Eta egiten duzu iragarki bat, eta iragarkian, denbora guztian euria ari du, eta ikertzen da pertsona bat zeharo blai eginda dagoena, eta hortxe. Eta egiten duzu beste iragarki bat, ba, ez dakit, bat-batean, hondartza bat da, eta aterkia dago hondartzaren erdian. Eta orduan, egiten dutena da enpresa batzuk, pertsona talde txiki bat eramaten dute eta jartzen dizkiete bi bideoak. Eta gero, elektroentzefalograma bidez neurtzen dute garuneko aktibitatea bideo bakoitza ikusi dutenean neurtzeko, ba, bietako, ba, iragarkiaren ze bertsio den eraginkorragoa. Eta orduan gero zuk telebistan ikusten duzuna edo, interneten ikusten duzuna da, ba, hor aukeratu dutena, ba, pixkat ez, conejillo de indias hauek edo, ba, beraien emozioen arabera aukeratu dena. Hau da, egiten da, baina hau da aurretik egindakoa, ez? Bai, eta saltzeko. Claro, saltzeko. Claro. Eta ez da zuzenean egiten, eta ez da, telebistan ikusten duzun iragarkia ez da aldatzen, horren arabera. Dena dalakoa, esan dute, ze nik aipatu dut emozioen arabera moldatu daitekela, baina esan dute, emozioaz gain ordutegiaren arabera, aldatu egin daitekela, klimaren arabera aldatu egin daitekela, geolokalizazioaren, arabera aldatu egin daitekela, eta orduan bertsio pila bat, egongo direla. Eta aipatu dute, argi utzi nahi zutela, esan du Fernández de Vigok esan du ez duela, ez datorrela hau zuzendariak, ordezkatzera eta gidoilariak ordezkatzera. Are eta gidoi gehiago beharko dituela ikus-entzunezko bakoitzak, gero badoalako moldatzen, eta orduan, gidoilari gehiago egon beharko direla taldean. Dena dela, 2026an, jarriko dituztela infragorri edo hauek, Iruñako areto batean aipatu dute, beraz, datorren urtean ikusi beharko dugu ea zer gertatzen den honekin. Nik sentsazioa daukat, eta hemen pixkate jarriko naiz, ja atxona zebolleta paperetan, baina duela 20 urte, jarri ziran oso modan ez 3D aretoak, horiek ere bai, eta pentsa non geratu diren, Baina, RV pelikulak, realidad virtual pelikulak, beste betaurreko, pixkat eskiatzeko betaurreko bentiskadun horien antzekoak diren horiekin, eta hori bai zinean eta bai dokumentalgintzan, bueno, bazirudien ez genituela pelikulak berriro orain arte imaginatu izan genituen bezala egingo. Simposioak, kongresuak, dokumental ferietan, dokumental jaialdietan, zine jaialdietan, alor bereziak horri eskainiak. Ez dakit inoiz ikusi duzuen horrelako pelikularik, baina egon zen momentu bat, ez dakizu ze txapa. Eta uste dut, honek ere badola pixkat hortatik. Eta gero uste dut, bagaudela pixkat inteligentzia artifizialaren kontzeptuarekin, pixkat anormalizatuta. Eta dena, sentitzen eta bizitzen eta aztertzen dugula inteligentzia artifizialaren, ez dakit, begiradape horretan. Eta zer egingo genuke zinean txertatuko bagenu inteligentzia artifiziala? Hombre, pues, irudi postprodukzioak erresago egin, hori egiten ari gara aspaldi, ez? Baina, ez, esperientzia inmersibo bat egingo dugu eta inteligentzia artifizialak erabakiko du. Jo, nik uste dut benetan olatu honek ere, behar duela apar pixka bat. Bai. Eta desiratzen nago inteligentzia artifizialaren olatua apar bihurtu eta pixka bat, itsasertzera heldu eta hurrengo olatu bati lekua egiteko, ze bai, inteligentzia artifiziala iritsita geratzeko, bai,. Beharrezkoa izango da hainbat esparrutan, bai, bizitzak salbatuko ditu, bai, ados, badakigu. Asko hitz egin dugu saio honetan, inteligentzia artifizialean doktore den Unai Elordi Hidalgorekin, honen guztiaren inguruan. Baina uste dut badagoela pixka bat, ez dakit, gurpila birrasmatzearen sentsazio bat orain inteligentzia artifizialarekin, eta nik behintzat zinearen giroan proposamen hau, konstituzioa berritu behar baldin bada, sartuko nuke pixkat kontrako legeetan. Zure proposamena egingo diguzu, Goiuri. Egia da, hasi naiz honekin hizketan eta ez dut egin proposamena. Bai, ze Iker Iriarte zigarroa erretzen ari da, eta Vale. Utziko diogu lasai. Laster sartuko da. Badaukazu trailerra, The Beast in Me gomendatu nahi dizuet, ez dakit badaukazun hortik trailerra, Iñigo. Bai, dauket, noski daukadala trailerra. Ba, jarri... Ba, Iker Iriarte is in the house, esan dezakegu, eh? Ba, jarri The Beast in Me. Itxon hotzakin hor kanpon. Bai, gizajoa. Baina, erretzaileek hori dute. Neguan erretzaile batek sufritzen duena ere, kuantifikatu beharko litzake. Ze, hotzetan erre behar horretan gauzak ez dira errez izaten. The Beast in Me, Goiuriren proposamena hauxe. Why are you here? Did you kill her? What do you think? Niall Jarvis moved in down the street from me. Maybe my next book should be about him. The whole world thinks they know what happened. Netflixek estreinatu berri duen telesail honekin nator. Telesail laburra da, 8 atal ditu eta bukaera ikusita, esango nuke, ez duela denboraldi gehiago edukiko, hau da, sortua dela historia, ba, iriki eta ireki egiten dela 8 atal hauetan, azaroaren 13an estrenatu zen okerrez ez banago, eta nik, ba, asteburu honetan ikusi dut. Atal luzeak dira, hori abisatu behar zaituzte, eta agian egun batzuk beharko dituzue osorik ikusteko, baina oso gomendagarria, bereziki aktoreen lanagatik. Zeintzuk dira aktoreak? Claire Danes ikusten ari naiz. Claire Danes, berak Homeland, antzeztu zuen, edo, bueno, protagonista Carrie Madison zen, ez? Matthew Rhys, The Americansen igual agian ikusiko zenuten, Brittany Snow, Natalie Morales, Jonathan Banks, bueno, horiek aktore nagusiak, Claire eta Matthew dira hemen, benetan gidoia sostengatzen dutenak, eta zer kontatzen du telesail honek? Bueno, Aggie Weeks izeneko idazle arrakastatsu bat da protagonista, Claire da Aggie, berak irabazi zuen Pulitzer saria, idatzitako liburu baten ondorioz, baina bere seme txikia, hil egin zen duela urte batzuk, eta ordutik, ba, hortxe dago bizitza publikotik aldenduta, eta ikusten dugu ez dela idazteko gai. Liburu bat du esku artean, baina ez da gai idazteko. Zer gertatzen da, dena aldatu egiten dela, Nile Jarvis izeneko gizon bat etortzen denean bere auzora, bizitzera, bere ondoko etxera. Nile Jarvis ezaguna da, antza denez, bueno, ba, higiezinen munduan, ba, konstruktore lanetan edo ibiltzen delako hirian eta oso ospetsua delako, eta gainera duela, urte batzuk edo, ba, salatu zutelako bere emaztea hiltzeagatik. Bere emaztearen gorpua ez zen inoiz azaldu eta orduan ezin izan zuten baieztatu, gizon hau izan zen hiltzailea ala ez. Eta orduan, ba, etxez aldatzen da gizon hau eta joaten da Claire Danesen, bizilagun izatera. Eta orduan hor sortzen da bien arteko harreman bat, ez harreman romantiko bat, bueno, bizilagunen arteko harremana, eta hor Claire Danesen pertsonaiak agik ikusten du, ahí ba, agian, ba, idazten ari naizen liburua, baino askoz interesgarriagoa da gizon honen historia, ez? Ze gainera ez du hitz egin hedabideekin, baino, ez dakit, jendearen 40%ak uste du bere emaztea hil zuela, jendearen 40%ak uste du, ezetz, berak esaten du errugabea dela, eta orduan hasten da berarekin harremanetan jartzen liburua idazteko asmotan. Eta hortik aurrera gauza pila bat gertatzen dira. Egia da telesaila dela thriller eta, bueno, misteriozko telesaila, baina hitz egiten duela asko beste gai batzuetaz, baita ere doluaz edo anbizioaz, eta egia da baita ere, ba, aktoreen lanak salbatzen duela une batzuetan telesaila. Ondo idatzita dago, ondo filmatuta dago, irudi aldetik, oso interesgarria da, baina gidoiak batzuetan huts egiten du, eta huts egiten duenean behintzat bi aktore hauek daude sekulako lana egiten, eta orduan, ba, ikusten ari zarenean behintzat ez daukazu sentsazioa, jo, hau, zaborra ikusten ari naizena, ze aktoreek egiten dutena sekulakoa da, baina egia da, badaudela gauza batzuk agian topikoegiak direnak, eta agian lehen Imanolek aipatzen zuen ikusleari ez zaiola eman behar dena, egin ja, ez, edo zopetan, eta pixka bat telesail honetan une batzuetan gertatzen dela hori, eta gauzak resolbitzeko, ba, agian, genero honetan. Gehiegi erabili diren baliabideak erabiltzen dituztela. Misterio bati amaiera emateko edo horretarako. Baina bestela aktoreak daude zoragarri, esan dizuedan bezala 8 atal dira, bakoitzak uste dut 50 minutu edo horrela irauten duela, eta interesgarria iruditu zait, eta espero dut zuei ere interesgarria egitea. Ba hauxe Goiuriren gomendioa, nik banuen beste bat, baina uste dut gehiegitxo ari dela izaten gaurkoz, baina bai esango dizuet, datorren astean gomendatuko dizuedala pelikula bat, eta bere zuzendaria, Joachim Trier, horrelaxe ez dakit nola ahoskatzen den danieraz, ikusgai duzuela Filminen, eta uste dut oso interesgarria dela haren aurreko pelikulak ikustea, ba, proposatuko dizuedan hori nolabait ere ikusterakoan, zinemagilearen giroa edo ulertzeko. Bai Thelma eta bai La peor persona del mundo, horrelaxe itzuli zen gaztelerara Verdens verste menneske, ikusgai dituzue Filminen, eta Sentimental Value iritsiko da laster zinetara, eta hau izango da nere proposamena. Stellan Skarsgård aktorea protagonista, eta Stellan Skarsgård, esan da bezala, bada suediarra, nolabait azken aldian hitz egin dizuet pixkat zinema eta ikus-entzunezko nordikoaz, pixkat Norvegia, Danimarka, Suedia, Finlandiak egiten duelako holako, bueno, zinema zeharkako bat, eta pelikula daniar batean erresa da topatzea Suedia eta Finlandiako aktoreak, eta alderantziz, kasu honetan suediarra da aipatzen ari naizen Stellan Skarsgård. Ez dakit izenarekin kokatzen duzuen, ze izena ere ez da hain erresa, baina, bueno, ez dakit Dune bi pelikuletan, Chernobylen, Piratas del Cariben, esango nuke duela gutxi Good Will Hunting pelikula nahiko zarra baino hor ere agertzen da, Mamma Mian ere agertzen da, eta bueno, ba, pelikula eta ikus-entzunezko askotan egon da, bera da protagonista pelikula honetan, baina esan da bezala, pelikula bera Sentimental Value datorren astean aztertuko dugu. Joachim Trier ikusteko aukera baduzue dagoeneko Filminen, bai Thelma eta bai La peor persona del mundo. Behintzat bi pelikula horiek ikusgai eta gomendatuko dizkizuet. Ba, etxetik atera nahi ez baduzue, asko zinemarako proposamenak egin dizkizuegu gaurkoan, baina giroa ere, ba, ez dago askotan errepidetara ateratzeko, ba, eta hemen ibiltzeko, eta oraintxe ere euria gozo oso ari du, behintzat gure laborategi parean Tolosan, eta uste dut Euskal Herri luze eta zabalean ere ez direla ateri izango leku gehiegi. Imanol González Gurrutxaga, ba, laster arte. Bai, erabakitzen zuen arte. Hori da. Ba, aurrera egingo dugu Imanol González Gurrutxaga agurtuta eta segituan Iker Iriarterekin egongo gara. Gustatzen zaizkit Iker Iriarteren gidoien izenburuak. Ze beti da alde eta kontra, edo alde eta alde, edo kontra edo kontra. Gaurkoan da alde eta pixka bat kontra. Bai, aldatu egin behar da pixka bat, nolabait, gidoiak osatzeko modua, batez ere, horrelako filosofia argumentala pixka bat, aldatu egin behar da. Segituan Iker Iriarterekin entzuleok hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Iker Iriarte, egun honetan ongi etorri. Egun on. Konturatuko itzan, dagoeneko, Imanolek aulki hori jaisten dikela hola, lurreaino, baina bazekak hor, palankatxoa eta igotze aukek. Pixka liliputin zik gustautela. Ni ere ez nahi altuena, eh? Ez, baino Imanol altua da, okerrena. Ez, inbarrezu palanka altxa eta gero pixka gerria zuk ere altxa. Horrela, bai. Beste kontu bat, ezta? Baina ia Iñigoren paren. Hori, hola behar du. Gutxienez, ez? Ze gauza, Imanolen aulkia. Baina ez da normala, osea, esan nahi dut, justo da altua eta hanka luze luzea ditu eta da berena eramaten duen, osea, ni ere gorago nago, Imanol baino gorago nago. Gainera, eske ez du zentzurik, atzo, pasa zitzaidan lagun batekin, Iruñean afaldu nuen, eta bazen, mahaiaren alde batean holako, bueno, bankua, pareta guztian zehar dagoena eta nahiko altutxo, eta aulkia bestaldean. Ni izatez, eta honek, bueno, ba, terapian izango luke horrelako, erantzun argi bat, naiz paretaren bizkarra paretari eseri zalea, gauzak kontrolatzeko. Edo autobusean atzeko partean esertzen dana, Baita ere, eta pixkat, bai. pixkat ikusteko. Hor, interpretazio asko egoten dira, kontrolatu nahia, deskonfiantza, eta gauza horiek. Baina, horri ere gehituko nioke pixkat kotila naizela. Esan nahi dut, ez da dena izango, bai, ez gustatzen zait nire rasgo psikologikoen arabera, egoeraren kontrola, eta Oso kotila naiz. Eta gustatzen zait asko imajinatzea ondoko mailetan dauden harremanak nolakoak diren eta horren inguruan gauzak asmatzea eta hola. Bueno, kontua da, lagun honek esan zidala, buf, eske aulki hau oso ezerosoa da eta oso bajua da, zu altua zara eta hobeto egongo zara. Eta eseri nintzen, esan, ez, alderantziz, alegia, bai, maila igual zuri altuxiago geratuko zaizu, baina nik aldakak belaunen azpitik izatea oso oso ezeroso sentitzen dut. Ez dakit ulertzen den. Berez, eseri beharko genuke, ba, aldela 90 gradutan, ez? Belauna eta izar-hezurraren arteko angulu horretan. Ba, aulki hori Imanolek jaisten duenean, aldaka belaunen azpitik dago, eta. Ez, eske hanka luzatzen ditu. Etzanda egoten da. Ja, egoten da botata. Hori hala ere badakizu, Pelikanoa. Eta baietz esaten du. Bikote harremanetan behintzat, hala pasatzen da, norberarenak ohiturak izaten dira, eta ondokoarena maniak. Ta, joder, nik ohitura hau daukat, da ez mani hori daukazu, eta alderantziz, ez da? Beraz, Imanolena ez dakit zer izango da, ohitura edo mania. Esaldi hori eta esaldi hori botatzeko modua oso Josu Iztueta izan da. Bai. Izango ez da ba, izango ez da ba. Autobuseko atzealdean esertzearena eta paretaren kontra esertzearena ere, Oso Josu Iztueta da. Oso Josu Iztueta, eh? Bueno, hemendik besarkada Josuri, gaur ere helarazi digulako, ba, bihar bidaiarien txokoan izango den, bueno, hitzaldi edo solasaldi interesgarri hori, Izar de la Hoz Agirre, haurtzaro gazia. Bueno, honen inguruan ere ariko gara eta Izar de la Hoz gonbidatuko dugu gurera, ze familia guztia, ba, belauntzi giroan eta itsasoan hezitakoa da, eta bueno, ba, bihar arratsaldeko 6etan bidaiarien txokoan, Tolosan, hitzaldia edo solasaldia izango da, eta benetan interesgarria, oso interesgarria dirudien hitzaldia. Ja que Josu aipatu dugun, ba, joan bedi nolabait, gogorarazpen hori gure entzuleentzat. Baina Iker Iriarte bertsolari txapelketen alde eta pixka bat kontra hitz egitera etorri da. Bai. Asko gustatzen zait, paradigma hori. Pixkat, badu hola zerbait, brasildarra Iker Iriartek nonbait, gerrian dantzan, eta paradigma hori pixkat, bada, ez? Hola. Konturatu naiz 5 kolaborazio egin dituala aurten, orain arte, gaurkoa, 6garrena, eta 5ak izan dira, alardearen kontra, hirugarren adinaren kontra, greba eta huelgen kontra, hazkundearen aurka, instituzionalizazioaren aurka, eta gero ja parentesi artean, batzuetan alde, bestetan kontra eta abar, ez da? Eta deskansu pixka bat hartze aldera edo, pentsatu dut gaur etxe aldera jotzea, eta niretzat etxea, ba, beti izan da bertsoa, bertsolaritza, bertsogintza. Hortik abiatu naiz eta beti horra itzultzen naiz, beraz gaur bertsolari txapelketen alde eta pixka bat kontra. Zergatik gaur erabaki hau? Batetik inguruan ez dedalako lagunik gabe bukatu nahi. 5 kolaborazio hauen ondoren, ba, hainbat kolektibo ezberdinetako lagunen kexak edo iradokizunak eta iritziak iritsi zaizkit. Asko istak sailekoak izan dira, hau da feministak, pentsionistak, sindikalistak, ezker abertzalekoak, eskuin abertzalekoak. Esan beharko zenuke, ezker abertzalistak. Listak. Seinale txar-txarra ere ez zait iruditzen, ez da? Ba, gaur egungo gure ezker hipermoderno hontako jendeak niri idatzi izana nik emandako iritzien eta inguruan, baina berriz diot gaur atseden pixka bat hartu agian eta etxeaz jardungo naiz. Gehiegi erlajatu gabe, hau dola ez zaigun gehiegi berotzen ordu erdi honetan, eta batez ere ea ez dugun inor haserretzen. Bueno, baten bat haserretuko da, baina. Ez? Baliteke, baina bueno, ziurren nik ondo ezagutzen hauen bat haserretuko da, eta gero kafe baten jiran jarraituko dugu hizketan. Gaurkoa prestatzen ari nintzela, pixka bat perspektibarekin begiratuta, konturatu naiz edo iruditzen zait, egin ditudan ia gauza guztian, eta ia hori parentesi artean jarrita, abiapuntua beti bertsoan eta bertso eskolan on dela, hau da, nire habitat naturala bertsolaritza izan dela, eta hortik abiatutako adar ezberdinak direla, ba, turisten gidari izatea, gai jartzailetza, Bertsolari, dokumentalak egitea, hitzaldiak, botilero, Iñaki Artolarekin, baina ia denak jende aurreko lanak dira edo jendearekin egitekoak, eta abiapuntua edo horren guztiaren oinarria eman didana bertsoa da, nik uste, beraz asko zor diot bertsoari. Marka idazu, eh? Neri begira zaudete denak? Ni konversazio paralelo batean nengoen oraintxe eta ez dakit nere apelazioa behartzen duten zerbaiterako. Ez. Segingo dut. Bai, mesedez. Bai. Bertsoa aipatuta, aurtengo udazken negu alde hon, hau, txapelketaz lepo dago. Batek baino gehiagok esan dit ez dela aklaratu ere egiten hainbeste txapelketaren artean. Kosta egiten da, eh? Guri ere iritsi zaigu mezu hori. Nongoak diren, ze ezberdintasun ote dauden, zertarako balio duten, eta pixka bat, hori argitzen saiatuko naiz, aitzakiatzat hartuta, hurrengo larunbatean, Nafarroako bertsolari txapelketaren finala izango dela. Tira, murgilduko gara hor, egungo txapelduna Julio Soto da, bera ere finalean dago, oker ez banaiz, ezta? Bai. Bai. Baina beste 7 kiderekin batera, murgil gaitezen Nafarroako txapelketan. Hori da, hala ere, testuinguruan jartzeko edo lehen apuntea eta garrantzitsuena iruditzen zait Euskal Herriko bertsolari txapelketa dela. 2026ko udazkenean jokatuko da Euskal Herriko bertsolari txapelketa, finalerako eguna eta tokia ere iragarri dituzte jadanik, sekula gertatu ez den zerbait, nik ez dakit zetak fenomenoa, Dute, eh? Bai. Baina sarrerak oraindik ez daude eskuragarri. Uste dut FOMOaren estrategia horrelakoa dela. Lehenengo data jaurti, eta handik egun batzutara edo denbora atera, neurtuta egongo den denbora atera, sarrerak salgai jarri. Bueno, eta data horrela botatzeak ere agian balio du beste gauza gehiago ez antolatzeko egun horretan oraintxe Bizkaiko txapelketako gaixoei gertatu zaie Euskal selekzioa eta Palestinaren selekzioaren arteko partidaren egun berean eduki dutela finala aurrekoa, eta ez dakit ikusle aldetik ere nabaritu omen duten, baina Nabarituko ote zuten, bai, pentsatzen dut. Bai. Beraz, testuinguruan jartzeko Euskal Herriko txapelketa 4 urtean behin jokatzen da. Hurrengo urteko finala Nafarroa Arenan, Iruñeko Nafarroa Arenan jokatuko da. Eta esan gaur egungo txapelduna Maialen Lujanbio dela. Hemen parentesi txiki bat agian, edo aurrenengo zertzelada bat, irudipena daukat edo intuizio bat daukat, gaur egun herrialdeetako txapelketak, nahiz eta herrialde horretako txapeldun bat izendatu beharra dagoen eta abar, ez ote diren bihurtu txapelketa nagusirako sarbide. Ez hori bakarrik, baina batez ere hori bihurtu ote diren lurraldeetako txapelketak. Segituan ulertuko duzue. Azken finalistak Euskal Herriko txapelketa nagusian Maialen Lujanbio, Amets Arzallus, Aitor Mendiluze, Sustrai Colina, Alaia Martin, Beñat Gaztelumendi, Nerea Ibarzabal eta Joanes Ilarregi izan ziren. Eta horrek esan nahi du 8 bertsolari horiek ziurtatuta daukatela euren postua hurrengo txapelketa nagusian. Finalistek beti izaten duten moduan. Zer esan nahi du horrek? Euren lurraldeetako txapelketetan ez daukatela kantatu beharrik txapelketa nagusian parte hartu ahal izateko. Ez behintzat derrigor. Euren nahi baldin badute bai, baina 8 horiek badakite 2026ko txapelketa nagusirako txartela lortuta daukatela. Eta zergatik aukeratu dezake bertsolari batek parte hartzea? Entrenamendu gisa? Bai, nik uste dut orain, aztertuko dugu lurralde bakoitza ere Euskal Herrian bai bertsolaritzari dagokionez, bertsogintzari dagokionez, errealitate linguistikoari dagokionez, bertsolariaren adinari dagokionez, norberaren kasu propioei dagokionez ere ez, norberak hartzen du hor erabaki bat, aurten ikusiko ditugu bi erabaki Garbi ezberdinak izan direnak, denak onargarriak, baina bai, ba, momentuan bertsolari bakoitzak aukeratzen du bere lurraldeko txapelketan kantatu edo ez, Euskal Herrirako txartel hori ziurtatuta baldin badauka. Adibidez, Gipuzkoako txapelketa iaz jokatu zen, Alaia Martin izan zen txapeldun, Beñat Gaztelumendi txapeldun orde, biek kasu honetan Gipuzkoako txapelketan parte hartu zuten, nahiz eta zuzenean Euskal Herrirako sailkatuta egon, euren erabakiz. Beraz, iazko txapelketa horren ondoren, Gipuzkoako sailkapena jada eginda dago txapelketa nagusiari begira. Beste lurraldeetan, Nafarroan, Bizkaian eta Xilaban, Xilaba deitzen zaio iparraldeko txapelketari, hiru lurraldeak elkar hartuta, oraintxe ari dira lehian, eta Arabako txapelketa 2026ko udaberrian jokatuko da. Beraz, ba, arnas pixka bat hartzen utzi eta orain sartuko gara Nafarroako bertsolari txapelketan. Udaberria gainera askoz hobeto argazkietarako, eh? Ze atzo komentatzen nuen Julenekin, ze tristea den, orain, ba, adibidez, Nafarroako finaleko argazkia aurrekoan, ez? Eta hedabideetan, eta denak xira, bufanda, zea, denarekin jantzita horrela ilun-ilun, Hala ere tristea geratzen da estetikoki. Esango nuke hala ere badaudela pertsona batzuk berdin duela ze momentutan beraien beroki beltza potoloa jantzita daukatenak, eta horietako bat da Sustraiko Lina. Beti, beti, beti. Estetika ere. Neurtu egiten da. Neurtu egiten da. Bale, ba, goazen Nafarroako bertsolari txapelketarekin. Nafarroako bertsolari txapelketa 2 urtean behin jokatzen da. Azkena orain dela 2 urte jokatu zan eta egungo txapelduna Julio Soto da. Baina Juliok, nahiz eta orain dela 2 urte txapela irabazi, ez zeukan ziurtatuta Euskal Herrirako sailkapen txartel hori handik 2 urte barru beste txapelketa bat zegoelako, alegia orain jokatzen ari direna, eta txapelketa honek emango dielako sarbidea bertsolariei txapelketa nagusian kantatu dezaten. Esan bezala, finala larunbat honetan jokatuko da, Nafarroa Arenan, azaroaren 29an, 8 bertsolari izango dira, Ekine Zapiain, Eki Mateorena, Eneko Lazkoz, Joanes Ilarregi, Julio Soto, Saio Alkaiza, Sarai Robles eta Xabat Ilarregi. Julio eta Saioa lehen txapeldun izanak dira. Joanes Ilarregi adibidez, nahiz eta txapelketa nagusirako sailkatuta egon, Nafarroakoan ere apuntatu eginda eta finalean hor izango da. Goi xamarretik edo gure belaunalditik begiratuta egon daiteke hutsuneren bat, ba, Estitxu Arozenarena, txapelketak eta plazak aspaldi xamar utzi zituen lesakarrearena, beste lesakar bat Xabi Silveira, baina esan dezakegu bai Nafarroako txapelketa bera eta bai finala pixka bat badela lurraldeko bertsogintzaren egungo egoeraren argazki nahiko fidela. Hau esan da, herrialde bakoitzerako bertsolari kopuru bat edo kupo bat zehaztuta egoten da Euskal Herrikoan kantatzeko, eta hori aldatuz joaten da, tokian tokiko momentu horretako errealitatearen arabera. Bertsolari kopurua, bertso eskolak, zenbat saio izan diren, eta abar, baina beraz, herrialdeetako sailkapenek eta postuek, ba, berebiziko garrantzia dute bertsolarientzat, batez ere Euskal Herriko txapelketa nagusi horri begira. Ados. Baino galderarik, zalantzarik, Ez, oso argi momentuz. Garbi daukagu. bertsozaleak ez zaretenontzat edo urrutixeagoko Gu bagara, eh? jendearentzat. Bagara. Bai, oso esan dut, eh? Esan nahi dut. Bale, agian oso batzuetan ez delako erresa ulertzea, bai, ulertzen eta Bai. aklaratzen, ezta? Bai. Nafarroako bertsolari txapelketarekin batera, Bizkaiko bertsolari txapelketa ere jokatzen ari delako. Nafarrokoaren antzera hau ere 2 urtez behin jokatzen da, gero tartean igual taldekako txapelketaren bat edo zerbait berezia egiten dute, baina azken urteetan, ba, 2 urtez behin jokatu da. Kasu honetan finala abenduaren 20an izango da Bilboko Kasillan, 8 bertsolarirekin, Aitor Bizkarra, Aitor Etxeberria Zarraga, Jone Uria, Xabat Gailete Beitia, Onintzen Beita, Oihana Bartra, Txaber Altube eta Gorka Pagonabarraga. Egungo txapelduna Nerea Ibarzabal da, Bai. Eta Nereak aurten Bizkaiko txapelketan parte ez hartzea erabaki du, baina txapelketa nagusirako txartela ziurtatuta dauka azkenengo final nagusian kantatu zuelako. Orduan nolabait esateko, ba, esan dezagun atseden hartzea erabaki duela. Gainontzean, Nafarroako txapelketaren antzea, kupoak, sailkapenak, ba, txapelketa honek emango ditu, baina kasu honetan bai, Bizkaian ikusten dut, badagoela bertsolari multzo trinko xamar bat, izan daitezkenak, ez dakit, Unai Iturriaga, Igor Elortza, Xabi eta Fredi Paia, Arkaitz Estibaiez, Etxaun Lekue, ez direna txapelketan parte hartzen ari, de facto txapelketa nagusian kantatuko ez dutenak, beraz, Bizkaiko txapelketak bada egungoaren isla, baina uste dut ez duela Bizkaiko bertsogintzaren eta bertsolaritzaren espektro osoa jasotzen, Nafarroaren kontrara. Bada hor adinarekin joera orokortu bat, beti betetzen ez dena. Nolabait, bueno, pixkat beste garai bateko bertsolari edo beste garai baten bertsolari ere bazirenek, ba, nolabait bide hori etetea edo erabakitzen dutela, Iker. Batez ere lehiaketetan, baita plazan ere, batzutan, eta Bizkaiaren kasua uste dut oso nabarmen dela, hemen aipatu duzun izenekin, ba ez dakit, final horretan ikusiko ditugunetatik honintza izango da akaso, bueno, pixkat, beste belaunaldi horren, adibide bakarra, ez? Bai. Gero Oihana Bartra, gure nere belaunaldiaren parte, eta hortik bera, ba, ja da, ba, gazteagoak, bai. Bai. Ados, tira, ba, silaba aztertzen hasiko gara, eta hemen jarri duzu izenaren zergatia azaldu, eta hori ikusi dudanean, nik uste dut asmatu dudala zergatik, baina orain arte inoiz pentsatu gabean nengoen nondik zetorren izena. A ber, bota, ze uste duzun, Iñigo? Xiberua, Lapurdi, eta Baxe Naparrotik xilaba datorrela. Oso ondo, txakolin bat, zuretzat, Iñigo, bai, bukatuta Baina, ostra, marka da, orain arte ez nuela inoiz pentsatu zergatik, Bai. Lehenago iparraldeko txapelketa edo deitzen zitzaion, baina nik uste izenarekin asmatu zutela, edo gustatzen zait izena, ez? Eta ja xilaba, bertsozaleok zuzenean lotzen dugu Ipar Euskal Herriko ba hiru lurralde horiekin. Ari dira jokoan, finala 2026ko urtarrilaren 31an jokatuko dira. Hemen ere normalean 2 urtean behin jokatu izan da txapelketa, egungo txapelduna Amets Arzallus da, baina Amets Arzallusek eta Sustrai Kolinak aurten ez dute parte hartuko, falta dira. Eta hutsuneak edo esaten dudanean uler bedi txapelketan ez dutela kantatuko, plazan maiztasun handi xamar batekin, dabilen bertsolariei buruz ari naizela, ez da? Inork ez dezan gaizki hartu hutsuneak edo faltak aipatzen ditudanean. Eta azkenik geratuko litzaiguke Arabako txapelketa, urtero jokatzen dena, hala ere Araban ere egin dituzte, binakako txapelketaren bat, taldekakoren bat, formatu aldatu izan dute, baina txapelketa 2026ko urtarrilaren 17an aurkeztuko da, eta martxoaren 18an amaituko da. Egungo txapelduna Aroa Arrizubieta da. Eta, bueno, pozgarria da Araban azken, urteetan izan den, lore berritzea, edo urte askoan, ba, belaunaldi jakin batek bakarrik hartu zuen parte txapelketan eta finaletan. Oihane Perea izango zen gainera emakumezko bakarra, ausartuko nintzateke esaten, eta, bueno, ba, bertso eskoletan egindako lanak eta Arabako txapelketaren, plazaren eta finalaren. Nola esaten da? Radiografia. Erradiografia, bai. Erradiografia. Bueno, uste dut ea jarri behar zaiola aurretik, no, seguro. Erradiografia. Erradiografia hori, ba, nolabait aldatu du. Beraz, honekin guztiarekin osatuta geratuko da txapelketa nagusian kantatuko duten bertsolarien taldea. Ados, baina badira oraindik Ikerrek egin nahi dituen hainbat hausnarketa eta gogoeta hurrengo 4 minutuetan. Bueno, batetik, esan ditudanak eta esango ditudanak ez ditut inondik inora ere epai moduan esan nahi edo ez inor juzgatzeko moduan. Nik inor baino hobeto dakit nire etxea da eta, ba, gauzak bertsozale elkartean beti motibo jakin batekin egiten direla. Askotan lurralde bakoitzeko errealitate linguistikoa ere ez da berdina. Toki batzuetan txapelketa eta hizkuntza bera erabat eskutik helduta doaz. Baina bai batez ere azken aldian eta batez ere aurtengo udazkenean inguruan nabaritu dudala halako saturazio moduko bat, bai bertsozaleen artean eta inkluso bertsolarien artean. Horrek suposatzen duen neke, ardura, tentsio, esposizio publiko eta abarrekin, ez da? Eta baita hile guztien artean ere, ba, gehi jartzaile, epaile, antolatzaile, eta hori diot, ba, nik urte askoan hor barruan egon naizelako. Ez da kasualitatea, hartzen baldin badegu Euskal Herriko finalean kantatu zuten 8 finalisten sailkapena edo zerrenda, 8 haietatik euren lurraldeko txapelketetan 3 bakarrik kantatu dute edo kantatuko dute Joanesen kasua larunbat honetan. Joanesek, Alaiak eta Beñat Gaztelumendik. Egin ditut gogoeta batzuk edo egin ditugu, ni bertsozale elkartetik atera berri xamarra nago eta batetik iruditzen zait txapelketen formatoa oso zurruna dela, oso klasikoa dela, batzuetan saioen iraupena ere luzea egin daiteke, monotono xamarra, gaiak, gai estiloak ere sarritan oso antzekoak, eta hori diot ni oso bertsozalea izan da, bertso gaixo bat izan da, ez da? Beraz, hain bertsozalea ez den batentzat, ba, gaur egungo txapelketa formatua, hainbeste txapelketa bai, ni neu esaterako. urte garai berean izan da, ba, ulertzen dut, izan daitekeela, ba, gehiegizkoa. Gero, txapelketa bera, ba, plaza oso ezberdina da, jendeak, batzuek beren lanpostua jokatzen dute, besteek euren ofizioa, baino txalometroak agintzen du, puntuazioak, sailkapenak, politikoki edo gaur egun niretzat politikoki hain zuzenak ez lirateken gauzak inor gutxik kantatzen ditu. Gaiak ere izaten dira nolabait gure ezkerreko gizarte hipermoderno honek entzun nahi dituen gaiak. Eta ojo, berriz diot, ni ibili naiz hor urte askoan, inork baino hobeto dakit ze zailtasun dauden, orekak mantendu behar dira, gauza asko hartu behar da kontuan, baina horregatik inor mintzeko asmorik gabe azpimarratu nahi nituen, ba orain kanpo xeagotik begira jarrita. Adibidez, ba, botatzen ditu faltan edo gustora entzungo nituzke, ba, bertsolari politikoki ez hain zuzenak edo gaur egungo pentsamendu hegemonikoen aurrean beste ikuspegi bat adieraziko luketenak, baina bueno, bukatzeko, beti bezala Iñigok demora gabe uzten hau eta lehen nioenaren haritik, txapelketetan, ba, finalen trinkotasun hori, txapelketa berarena, iazko Gipuzkoako txapelketan, nire azken txapelketa izan zen, eta finalean oholtzan egoteko aukera eduki nuen, saiatu ginen formula ezberdinak probatzen, esperimentu ezberdinak egiten, ba, pixka trinkotasun hori kendu eta bertsoa bere lekura ekartzen, baina ez da erraza eta guk behintzat ez genuen lortu. Ea hurrengo belaunaldiek guk baino hobeto egiten duten, buelta erdi bat eman, guztiari eta asmatzen duten, ziur nago, jadanik horretarako lanean arituko direla, eta desiatzen nago, guzti horren emaitza ikusteko eta batez ere entzuteko. Eta berriz diot, inor ez dadila mindu, ez dut inor epaitu nahi, ez dut inor juzgatu nahi, ni ere etxe hortako kidea naiz edo izan naiz behintzat urte askoan eta. Iker Iriarte, eskerrik asko eta 2 aste barrura arte. Ez horregatik. Junior Romatet, Goiuri Zeizarandia, egongo gara. Agur, agur, entzuleok bagoaz, berandu xamar balin bada ere, informazioaren txanda oraintxe, Naiz Irratian bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.